Eta bertoko barria, hemen da, laixiari irratia. Laixiari irratia, aiton da, zuzaizu. Iepa, arratzaldeon entzuliok, bagatoz beste behin, gure Laixi Hartze magazinegaz, bakigu hor zauzila, irratizien beste aldien, gu noz helduko zain, bagatoz ja. Eta bagatoz gure Laixi Hartze magazinegaz, bigarren denboraldiko ja, 21. Programiegaz, apurke gube bagoi zaurrera, beti esaten dugu bardine, baina bueno, barikuro, hemen gabiz, alpide del cañón esaten da moduen, zuentzako, batarte polit bat ekartekotan. Eta beste bari gaurkoen be, ekipo elegante bategaz gatoz, azteko eskertara, Irati. Hola, Arratzaldeon. Arratzaldeon, Irati. Arratzaldeon. Bere albuen Unai etxeita, aizpuru. Arratzaldeon Unai. Albuen be Maitane. Hemen nau, Maitane. Aupa, Aspaldiko. Ilebete okorretu. Aspaldiko bere, baina. Aspaldiko. Oiguen, entzule postu zaikiez. Eta gaur ganera kontenidu egaz be basatoz, así que bueno, gaur potente be bai, oso ondo. Da, teniku eben mendeku gaur mikrofono ondo prestaut, Hombre. Jo, Aspaldi zen? Aspaldiko parte, el mikrofono normalien txartu penit egoten da, baina... Zeba, soñe hankatxuaz eta... Ondo. Bai. Preparau. Super pro. Claro. Badeno gatoz, ja, pres gauz, fin gauz, badakargu... Basuontzako, kontinu betiku hainbat gauza dakarguz. Eta azteko, azteko kontuek edo ekarrikuz, azteko barrizek. Azteko kontuek. Azteko kontuek. Venga. Hori da. Bueno, azteko nik ekarriot, irakurrioten datu bat edo, infernuko zubi, ez dakit estuko zuen, entzulio paezetuko zuen, badau Durangaldeko, ez dakit, arripozu eta usu edan hori edo... Hauzu eberez ez dakit, baina Arripozu eta ingurue, bai. Arripozu eta inguruen. Hor badau zubi bat erromatar garaiku edana edo, Durangoko bidegorrexen, atletismo pista inguruen doien bidegorrexen. Berez, asko fiketen espasara ikusten ez dana, seguk berez pasetan dugune, normalien pasetan dugune bintzet, hori estu eta barandile dekona ez da infernuko zubize, berez. Hori izta. Da, erromatar epokako arrisko zubitxo bat. Eta antza, ez dakit, botateko hauen hori edo, baina proiektu barri bat dau. Zugetxita lehen komentauzkuzu mikrofono ostetik, así que bueno. Nik irakurri duana, ez dakit gauzan dirik, baina irakurri duana da aurreko gobernu taldiek, urakin adostu zabela pikutara bidaltzie zubi hori, botatzie, urak agindutez, inundabilidadien asuntue hobetzeko ibaixen. Eta inundabilidadien asuntu hobetzi ibizen, nik uste danok ondo ikusiko dugun gauza bat dala. Baina, erromatar garaiko zubi bat olan dinamitetiena, nik uste dut duda gehiago generetan dauzen gauza bat dala. Eta oin gaur egun dauen gobernu taldiek, indauena da, pizkat balorin jarri patrimonio hori, eta enbidabina da lekuz aldatu. Arrizarri kendu, eta arrizarri barriro ametzola parkien montauan. Kanposantu onduen dauzen landetan, nik uste dut leku duin bat dala, itxuroso ipini aldan leku bat dala, eta herriko ondarie babesteko eta balorin jartzeko... azkenin hori Durangoko zein Durangaldeko ondari beba da. Hori da. Ni txikiten handik asko pasta dintzen ganera, apresio asko dekotzete infernuko zubiri, así que bueno. Ez dakit gaur egun lau sortzi edo 12 urtez alkate dan batek, ez dakiz legitimidade dekon erromatar garaiko zubi bat olan dinamitetako. Eskerrak beste batzuk heldu diela, eta beste modu baten egiten da bizka. Hori da, infernuko zubi, horrokengo dugu Durangoko hierri inguruen. Eurize da nien botelloi infernuko zubi zinaz. Hori da, ganera izin poteti epokotze, botelloi lekueri. Gero beste barri bat ekarriot, antza oin, hanboto dekotezkuen telefonuen, eta irakurriot Durangoko aukera sokak atiek zabaldu dauzela, ez dakit joan inguruen, zoler dakizuen zenik asko ez dakit. Entzurientzako labur. Bai, ustot gaur zabaldu dauzela, ez dakit eberdi zen edo eberdi aurretik. Bai, gaur. Eta igandera arte oker espanau, igande gau iluntzira arte egun gau zabaldu. Hori da, eta Durangoko denetako erropak eta produktuek bigarren aukera bat eukiteko, egiten da hori, ez da? Primizian beste... Bai, oin heldu jate. Matizenako jaizek normaltasunez ospatuko diela txosnagun eta guzti. Guazen! Venga. Ja. Vamos. Samla guztien lehenengo. Jo, nideko eta akorduen Matizenako jaizek iziten ziela...
esaminek, ez? Unibertsitateko esaminek Bai, amaitu bai, hostien bai. edo ze poka izten da. Esaminetan izaten zan. Esaminetan. Bai, aste santu hostien izaten die, justo hostien Bai, segiduen, ez? Apirieko azkena eta maiatzeko Bai, maiatzeko lehena uste. lehengo, Die. Bai. Oromiño Die, esan. eta koiorizako gaixo. Hori da! Gora, izoletako Dantzariak. Beti resakiaz dantzaile. Hori da. Horrek hausa faltoko dia, laser. Ez dakik gondiño. Ja, hori honinen... Bai, ez, dinonik bai. Dana Zeizok ez boteko. dugu barri jaso. Horinen ez dakik bozebez. Kontauko dugu enteretan garenin. Ondo, bueno, informazio gehiago dago nien, lusituko. Hori da. Orduen. Hori barri ona, Hori. Barrio oso ona. Txosnak eta, Bai, bai. Txosnak eta. Eta txosnagaz batera barri honak zer da, naturi da osasune, da Bai, guztia atxorra dana, bai. oxigenu, hidrogenu eta honek historia guztianak. Hortako, bueno, zein biogu, bakigu, bueno, gu konsumitzen dugu etxien kalefazioa be neuen da hotzekin da honie, kalefazioa, hau da beste, da horretanak energizia bier dau. Ba, honetan punta-puntako edie otxandizoko herritarrak. Segaiti dinotau, ba, antza oin otxandizion, beste barri badakargo. Otxandizion antza, kooperatiba barri bat sortu gure dabie, herritarren energia konsumo bertatik luzetzeko eta energia dana berriztagarrizitatik sortzeko, otxandizion. Bai, antza ganera isortako tarnaten izinadeko kooperatiba honek, Oreka. Hori da. Argi no me pegaba. Ez. Bueno, argixik zer ikusi zereko eta Gau argi. Eta Daytona bez, ezta? Daytona... La bodeguilla. Ba, hoize, otxandizoko udalak, bai goien erregazta bai Oreka kooperatiba hori sortuko danagaz, ba, bueno, gure dabe energia berriztagarriz sortu, herritarren hornidurantzako, así que, bueno. Nik egin bioten bene. Bota, maitane, aurrera. Jai batzordeko WhatsApp taldetik, bota be, deitu Santiri txosnak erreserbetako. Haupa, Santi, Falta botaren dugu Santi, bai. Santi... Santi txarto pasetan ibiliko da, Ja, egize da, bai. Zorran ibilten dien danak eta bertan ibilten garen be, herri mugimenduko beste hainbat taldek be pasago txarto. Hore, bialduko txego pada bat txarto pasaden persona guztizei. Batez be, jaizekin erlazionatute dauz. Bai. Zasko gustatzen jaten. Santi be, egunen baten ekarri biko, Aitor Pekatarire edo. Santi Santi oso persona Santi... importantia gure bizizetan eta... Asko emondozko. Bai, total. Bai. Gizunak ez dakigu nordan. Ez, baina, bueno, badakigu Santi gehitzen dara Baina eta asko Santi, emondozko. eta jazta. Baina idolatra hoiten dugu eta bakotza deko bere Santin imagena, ez? Bai. Hori da. Aurrera juteko, gero bebai oin... Antza, bueno, badakigu oin gerra hotzak eta badabizela Europatik. Eta, bueno, Durangaldien be Ukrainiar dan hainbat persona be badekuz. Eta haure, bueno, oin sortu dabe ekimen bat, maitan bai ez dino, así que ez dakit. Tanbotan ikuset gaur portada izen die gainera, ez da? Nipe bai. Bizela laguntza eske eta... Ez dakit oso ondo zetan dabizen sekintza dabizen bermatzen, baina... Bueno, zuko betako zue. Nik ez dakot idea ipez. Ez, bai, bueno, kartelak eta bat dauz Durangalde guztitik, antza, bueno, bilketak ingo da biez, bai, ustot elikagaizinak eta, bueno, diru bilketi bai, ba, bueno, bertako, ba, jente humileri, ba, laguntzi eskaintzeko, da, bueno, antza, Madalen auzuko elkarte baten bertaratu alda, bueno, ez dakit oso ondo, gure bozue ikusi kartelak, edo bestela hanboton bertame badeko zu informazioe, ez dakigu geixau, baina, bueno, badakigu badabilela jenti horbe mobitzen, hango herritarrei be laguntzi eskaintzeko, así que, bueno, animetan basari, ba, beste barik, hordeko zue. Bai, eta hor arte gerran asuntu, ez da? Bai. Eskala posizionako eta batez, da bezpada, ez da? Ez. Vale. Hor txiko. Zintzo gara, mintzo... Eso. Ez, edik gozatxuk urten aldia, ez da? Bai. Da gero, bueno, amaitzeko beste gauza bi, azteko, bueno, Durangon skatepark barri bat sortu bidabe. Sortu da be, ja. Zabaldu, ez dakit zabaldu bidabe. Inauguratzekoek bizer zien, bizer goizien, eta ganera goizeko gitarau oso bat aukintza bien. Egunekue. Klase ezberdin... Eguneku? Ah, bai, igual eguneku. Eguneku esan. Klase ezberdinek, edade diferentietako gentiei eta modalidade ezberdinetakoek, baina antzadanez eta danok dakigun moduen, eta gaineran, bueno, evidentia da, ez da? Bai, bizer goizien eguraldi txarra mondo dagoela, eta txarra espadau be lurre bintzat buzti egongo da, orduen atzeratzi erabaki dabe, eta ez daki, bueno, iragarpen meteorologikuek... Hori da, minutu batzu barru, jakingo dabe entzuliek eta bai, skateparkan proiektukuek, nos halko daben inaugurau. Lasterre entzungo.
Ta bueno, oine guraldizien parti baina hori azken barritxo bat, bueno, jakin da izuen, martxoak 19 zen, Bilbon Danba festivala egongo dala, festival antirrasista, eta bueno, San Francisco da ingurutik eta giru egongo da, eta gero, bueno, Bilborroken 8 terrezitatik aurrera, hainbat kontzertu eta egongo dira, así que bueno, animetan basari, horteko zu informazioe. Beste barik, goi aurrerantza. Maitane. Bihar. Baina isorretan baduz barriak bai. A ver, Kilometro zero, a ver. Lehenengoko barriak badeko kilometro batzuk, ez dakit, mendik azizera semat kilometro dauzen exactamente. Baina, badakizuenez, atzo martxoak 3 izen zan, martxoak 3 Euskal Herritarron agendan bada data garrantzitsu bat. Badakigunez, oindala urtiek 1976an, izen zan Gasteizko martxoak 3ko sarraskize. Eta horren inguren gehiago jakiteko, Bizerre Montoste elkartien batuko gara, goizeko 12:00 eta martxoak 3 kolektibu edo esan ditzen da taldi, oine jatorretan itxe esaktue, eurek karriko eskue itxaldize eta bizar jakinalko egu gehiago, egun horren inguruen. Eta animeta masari, hori da, konbidatute zauzie. Eta gero gainera arratzaldien, abadetxien elkartuko gara arratzaldeko 8:00, Leire Vargas egaz batera, bere liburuen aurkezpenien. Berto zaio estiloa inguruen jongo da. Hori da. Eta Laizarri Ratiak elkarrezkotatzo bat ingo dutzu, eta entzun alko duzue. Oso onda. Baina zuzenien ez? Ez. Entzun alko duzue, datorren mariko. Laixi hartze magazinera ekarreko, Leire Vargasi elkarrezketie. Orduen izorretan be, bateko guz kultur, historia eta emanaldi soziopolitikue bateko guz, martxoak 3 gazlotute, eta gero, bueno, idazle eta sortzaile barrizien ingurukuek, así que, bueno, animetan basarie, badakizue, atik zabali dauz. Abadetxi, borborka. Borborka dabil, bai. Eta Señal Leona. Eta horrengo astebururen zer dau? Zer da horrengo astebururen? Sagardute hori bai data. Agendan, Vale, borobiltzeko, kolore askotan, morea, gorria, Berdea, danak, bai, et sagarrak ipinteko inguruen, sagarrak, berdeak, gorriak, horiak gure dozuenak. Datorren astien, zapatuen. Azte buruen? Zapatu baino hori hau, martitzena, da martxoak 8. Karo. A ver, pausus, martxoak 3, bai, barras, martxoak 8. Martxoak 8? Bai, bota. Ez dino datorren zapatu baino hori hau. Bai, baina egon gara zapatu. Ja. Entzuliak da bizlietan. Bueno, hori, datorren martitzena martxoak 8, ba, izorretan ongo da 12:00 askondoko karpan irakurketa. Gero ordu 1:00 Baskari autogestionatua, 8:30 kate morea ingo dugu, eta 7 gaur den gutxi izorretako blokea jongo da Durangon ingo dan manifestazioara. Eta hori martxoak 8. Izango da emakume langileen egunien, ospatzeko zein borrokatzeko gune bat, ez? Bai. Así que, bueno. Hori da. Meti peirratik ez, animetan da hori, bueno, horre egongo gara. Gero ez dugu moduen, sagartuta gizien irteri be badeko. Datorren zapatuen. Hori da. Eta egun berezi bat beti oso berezia. Berezia. Eta honekin, borobilduko, gure sarrerie, hainbat barri eta amon izin duguz, gure Laixi hartzen, bigarren demoraldiko 21. Programiegaz aurrera jarraituko. Sarrera luzia gorku, Hori da. Da musika apuro bat entzun, eta jakingo skateparka no zabaldu alko dan, zein jokingo gu, unai etxeitan eskutek, izorta tropikala tartie. Quiero
Hemen entzun du Perlatan limoni txokolatea bestize, eta aurreratu egun moduen, ointxigato, Sisorreta Tropikala tartigaz, Unai Etxeitan eskutik. Arratsaldeon laiziar sale, arratsaldeon beste aste batez Sisorreta Tropikalera. Hemen badakizue azken asteko eguraldian errepasu egiten dugule eta atosenari begiratxo bat emon dotzegule. Eta bueno, zelan azkenengo 15 egunien Aizpuru jauna hemetik estan agertu, ez dugu jakin seguraldi midauen. Hori da, pasan astieri baino, igual, pasan hilabeteri errepasotxo bat emotzegu. Kalera prakamotxetan da, bai. Sandaliakin urten. Otsaile egitxe esan, bastante desastre izen da meteorologikamente. Igual gure gustorako ez, baina egin bier dauen aiteko bastante desastre. Bueno, otsaila euri asko ino ez da goiten, ez? Otsailen, ez? Bueno, aurten eñoena baina desente gehiago bai, eta temperaturi bai, Osa, albakorra egonda, ez da? De repente 20 grado, de repente gero 10. kristonotza. Bueno, kristonotza gitxike. Isosti bota dauz, eh? Isosti bota dauz, baina ez botabikoa ez modukuek. Zuketan nik esetzen dugu maiztegire joeten ginenin eta posuk isostute goten ziren. Ni Iruñan egonaz da bota dauz, eh? Bai, Iruñan Euskal Herriko izoskailu bada Gasteitzaz batera eta... Baina hemen esain beste, ganera berdizek eta epelak aukinuz, 20 grautik gorakuek batero beste, eta ez da oso oikue otsailien. Fijau basari eta ez dakit basotik bueltan bat emon bozue, prozesionaria peazilakuz bueltaka, eta hori otsailien ez da seinale hona izeten. Hainbat ikusten diganea prozesionariak, Bai. Areñakoen ausoko bat ikusten da, han empezaba a salir las pasionarias, ¿sabes? La procesión de Semana Santa, ¿no? Ya ha empezado. Bai, prozesionariak hasiak urtean eta gogoratu, urrinetik ero, bentsate ez ikutzi ez ostantzien grano eleantiek urte moiatzu. Bai, da txakurre edo egiten mozu, Txakurre kontuz, txakurre tragau behin izen die prozesionariak. Bai, antza txakurrek hainke egiten motze prozesionarizari edo txupa egiten badau, hilein alda, así que bueno, bai, ez da brommetan ibiliko. Albaitari zeri deitu alik eta deina. Eta biseketan eta dabizen nahi askotan basuen batez askotan biseketan juen zapaldu eta duel arpeirero eskuetara ero salto, salto ero, erruberiek bota eta granuk eta ten dauzak, ez da brommetan hartzeko asuntue. Komplikado da, bai. Bai, bueno, eta parentesia hoin prozesionaren parentesia hoin gero. Bizi giro. Bueno, nik behintzeta laitasun ez hartu dut eguraldi aldaketa hau, toketan dana dalako eta euri eskaibili die batez be Euskal Herri hegoaldien eta bintzet eurentzako be ondo etorriko jakielako. Gehizen bat, Kantabriar isurialdien nengo da eurize, etxakule bat, petxarte etorriko beste alde batetik, abenduen asko jaen, baina abendu askerostik ez dagoen apenas. Eta freskatu behin dau, sasoiko denpori edeku esan daigun. Bai. Pasan ordu. Eta hola jarrituko datozen egunetan, gaur Arraban eta Urbian be zuritu da bedurre, justo 1000 metro inguruen, hanboton pizka goratxo geratu da, berdi inguruen bigituot eta kasko egin zuritute, 1300 metro nero egonda kotie. Eta urrengo bi egunetan pizka bajatu egongo da, 7-8 metroen emoten dabe, zuritu igual pizka goratxo egongo da, 1000 metrotik gora ero. Eurizez jarraituko du, baina larrei bez, gaur eta atzo baino desente gitxia egongo dau. Eta astelenien iguel aterri, hortxe biliko da. Hortik aurrera zer ikusten du? Bueno, pizkate peltzelengo dauela, baina eurize jarraituko dauela gitxienez urrengo asteburura arte. Beraz, 10 bat egun dekuz pizkat euritxuek, euri esagerau ez dauengo, baina egun erengo dauz ozer, eta pizkat lardazteko beste izango da. Orduen aste honetako astelenan martitzeneko bero eta guzkiz hori ilusio bat garra izan da. Bai, ilusio bat izan da. Eta zapatuen Hernanin seguraldi bidau. Zapatuen Hernanin... Busti seguro, Seguramente barrutik eta kanpotik be bustiko sari. Bai, kanpotik hori, etxante guztan nire kanpotik guztia. Bueno, baina... Segur zelan, baduz moduek eta moduek, Taberna zuluen ez da... Zelan moduek bustitzeko kanpotik. Barrutik guzina moduek bustitzeko, kanpotik baduz moduek. Bai, eta zentzu di horre moduek. Hernanin ikusikuz. Hene bada, jangoikue. Taberna zuluen ez da uririk engo hori iragarpen zehatza da, así que egon lasai, hasier. Vale. Y eta skateparka no se olvida. ¿Zein? Skatepark. Skatepark. A ver, skateparka proiektuko hemen dauz, entzuten laizia erratia zuzenien. Jakiteko noz. Skateparka igual datorren asteburuen, ez dakit igandi, zapatu igandi, ez kondiñon 10 egunera iragarpen batik joz arriz gau, baina... Adespadaki dureuko daletxe zingoan nintzen, aste bitarti mena planteako inaugurazio, ze eurizi datorrela emoten dago.
Ikusiku, egune pasabala, berdatorn aste buruen, libra baldan ero ez. Orduen aurentzako mezue, itxabizu aste bete Itxaizue. zeuzien bidau, eta hurrengo bariku erentzula izi erratia, eta... Bueno, Eta baina baina, planifika atentzio. barikua orduko emiko da, baina eguazten artero bintzat itxaron, ikusteko ja ze aste buruan. Vale. Eta hoiz izena dana. Vale. Repaso labur, baina konkreto bat Ni pregunta badeko diak 15 etorten zaren da, ese astero. Bota. No sé, o sea, ni guro jakin, Urxola, jakin guroten bakarra da, ia hotza no samaitu edan. Hotza no Niri samaitu hotza, edan? ia te guztetan. Ba, ez dakit. Hori ez dakizu ondino? nik uste dut dinok ez dakizela. Jo, Hori ganea subjetibo, da, hotza... Hotza zer da? Irratzaioetan hotza Bueno, a ver. sekule ez da maitu bier. Laixiar erratian nos alko gara egon tranquil, kalefazio pini barik. Ez dakit. Ba, martxo Sekula, bukaeratik seguro. apirilera ero bitartien. Bai, seguro, hamen hotza asko jendau, Bueno. Bai. Berotuku. Hori. Obazulo hau. Hori. Vale. Beste barek, hau izan da unain eskutik guraldizien aurre ikuspena, izorta torpekala. Eta oin, mañana sol y buen tiempo, baina bizar eurize. Mañana lluvia y mal tiempo. Beste barek, eskerrik asko unai. ¡Revuelta en el fenopático! Revuelta en el fenopático. El hombre del tiempo arcado. Por haber informado. Granizos, rayos, truenos y viento huracanado. La asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol. El hombre del tiempo está en tu cara. Mañana hará el tiempo que a mí me dé la gana. Revuelta del fenopático. El hombre del tiempo horcado. Y todo para vez juzgado. Al telediario. Y todo para vez juzgado. Al telediario. La asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol. La asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido la asamblea de Majaras. Se ha reunido la asamblea de Majaras. Ha decidido. Mañana sol y buen tiempo. Onarte hau da gure izorta torpikala tartie. Eta horkuen beste tarte barri bat dekogu, ze hasier gure teknikue oso kreatibo eta oso sortzaile da bera. Arinakuen laixististikak tartie eskaini jusun guri eta bai entzulieri. Eta gaurkoen beste proiektu bat o beste idea bat okina buruen, da nibe partaide izinaz hasier. A ver, ni oso, o sea, musikarako, zato este, musika uste datxetan, ni musika frikizia. Musika frikizia. Frikizia uste date. Ni bai, barreiteko abestiek, ez? Algo nitzegon, en vez de reggaeto llegaz, algo nitzegon egon musika frikizia guztizia. Sustratuekin abestiek, ez? Abestieko lan litxuek eta oso emotibuek eta txak Ondo pensaukuek, mensaje badekienak eta... Oi, mensaje baina barregarri, Alba da humoristu eta, Bai, baina oso direktu, oza, ni, oza, badeko poesia asko nila galtzenaz. Oza, gure esan, izen bida oso zuzena. Eta orduan, bueno... Beste barik, ba, bueno, hasiko gure tartien izena da, hasier, Laixiar Freak. Laixiar Freak, vale. Ba, intro bat bebadeko, así que, bueno, Laixiar Freak intro entzuko eta gazter gatuz. Yo soy Cani, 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 Cani. Yo soy Cani, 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 Cani. Yo soy Cani, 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 Cani. Yo soy Cani, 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 Cani. Yo soy Cani. Cani. Yo soy Laixi. Introrako abesti aproposa, abesti... Bueno, me bai alko ginen sartu gure introko abestize gure sexinuen, ez? Bai, me bai da bastante frikize gure introko abestize, bai. Osa, ya acostumbro gara, baina bastante frikize da. Bueno, eta lehenko epiniko txu eta abesti bat aspaldintzunera da, Kreston Grazia ite ostena. Aparte de Grazia, pizkat,
Ruboriza bitozten be bai. Ruboriza, Ruboriza. Desarrolla, sí, zer da ruboriza. Ruboriza da pizkat entre vergüenza ajena esaten dana eta susto apur bat bai. Eta hau zan, neskato bat agertu zana YouTubetik, lehenko bidizio musikal frikizek izango dira. Eta deitzen da, neskatu, bueno, ja ez da hain neskatu, Wendy Sulka deitzen da. Wendy Sulka. Eta epiniko txuet... Artista txarra. Eta hau izango da gure lehenko abestizia. Laixi frekeko lehenko abestizia, hau zera. Para el norte, centro, sur y oriente peruano. Aquí está el trabajo musical, la nueva propuesta que presenta Dani Producciones, con la voz de la pequeña Wendy. Cerveza, cerveza, quiero tomar cerveza. Esteko desperdizio horik abesti honek entzun Laixi Arzale. Canción de culto. Quiero tomar cerveza. Bueno, Abesti hau gainera Umi esala, ba, 6 urtekin, 7-8 bat zian marztakit. Oso umetan. Eta ja, kantetan gaina beradeko abotz oso espezial. Eta binotxien ba hori abesten, ez dakit nok edo berak esan da, edo, oza, berak egin ja abestiz edo ez dakit. Baina, bueno, hau da, deitzen da Wendy Sulka eta 1986ko apirilaren 22an Liman jaiotako da. Eta da, kantante, kompositora eta Peruko modeloa. Vale? Eta bere lehengo abestien artien dau La Tetita, Cerveza da la oin entzuten gabizena, Papito, Explosión, Canta conmigo y La magia del amor. Osa, Wendy Sulka. abestiana brutala. Wow. Gainera, aipatzeko be bai, gure etxako hasier lagun artien, cerveza da abesti bat de culto zen da moduan, Bai, ez? De bai, autor, bai. ez? Hori Pelikulak bai. eta goten pelikulas de culto, bau da abesti hautzako de culto, eh? Hori esagot eta Bai. eta bitu oin esaten duzu, perfecto. Eta gaina honek neskik 3 disko atera dauz. Eta honen abesti zen ukiaben hainbeste YouTubeen hainbeste entzuzan, atara bela oindala ez hainbeste, beste abesti bat Miss Boliviakin eta beste abeslari bat dela Maca del Pilar. Remake bat, ez? Remake bat atara ben, ez dela hau besteko polilla, egiz esan. Baina, bueno, remake bat atara ben, da ontsi finiko gu. Cerveza para olvidar mi amor. Cerveza, gainera oine, cerveza da gargo Cerveza para no gratire. sentir dolor. Cerveza. Hau ja, más moderno txu hau. Aprobat, Bai. haue komertzial hau da, ez? Besti edeko Bueno, kutsu bai, bat getxo. frikiz jaue polita hau, Beste ez? folkloriko hau da, ez da? Bai, folkloriko. Zau zer zatiarren, ez? Para olvidar mi amor. Cerveza para no encontrar el dolor. Cerveza para no sentir dolor. Cerveza. Yo no necesito nada por Bueno, Hau ez da alkolarekiko apologia bat, Hau ipinen duzu Hau goizeko da... bostetan edo sin diskotekaten pasa desapercibido, total. Hombre, por supuesto. Bai, frikis, bueno, bai, frikisi da, azte mazera Pentsetan. hau, atara bien, ba, ongo urtinez bada oindala urte bat, Osea, ba, igual entzun dugu eta ez garen entero da la de cerveza. Cerveza para no encontrar el dolor. Cerveza para no sentir dolor. Ba, edoine fonduen cerveza kanta komertziala deko gure Laixi Arfreik tarte barri honetarako bigarren proposamen bat dakargo entzulintzako. Hau ja, bueno, Perutik eskare biliko, oine Euskal Herri bueltauko gara, da Txuntxun Brigade taldiek eskainiteko, bueno, Txuntxun Brigade taldie 2015-en Bergaran Gipuzkoan sorturiko taldie da. Taldie kakotx hartien, taldie ez dakit, bada lagun talde bada, bueno, egin nabez olako pop elektroniko euskeraz egin nabezan, kanta egin nabez. Elektropop sinfonikoa, hauren esanetan. Da, bueno, hainbat tema... Elektropop sinfoniko Sinfonikoa. happy... Bai, hainbat temazo dekiez, Sagarrotegian bai, Tolosa hori, eta Euskitze, giriak zarautzen temazo. Hola, Olaizola, bebai. Olaizola, bebai. Bai, Bai. Uiu isa robot bebai. Eta gaur gure Laixi Arfreik tarterako dakarguna bestiz eta mito baten, Euskal Herriko mito baten inguruen, ez? Beti ja katxondio askoren inguruen. En Euskadi no se folla, ez? Euskaldunok ez dugu letxortarekin, ez? Euskaldunok ba oso
introspektibu gara, oso lotzatilek, oso estuek, eta, bueno, en Euskadi no se folla, hori izan da betiko mitu, ez? Betiko, ez dakit, txismorreu edo, ez? Mitoren aurrien, bueno, Txuntxun Brigadek Euskadi bai atara ben, dala remake bat beste talde batena, oine ikusiko zue, beste barik ikusiko zaituegu beste egaz. La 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 la. Letri entzumetan burtala. Bada euskaldun mito bat, sagratua ezaguna, telebistan kalean, entzun ohi duguna. Herri santu honetan ez omen da txortan egiten. En Euskadi no se folla diote maketuen. Euskadin txortan egiten da. Euskadin txortan egiten dute. Gero dator kriston tarte bat, dala erdi inglesez erdi erderaz, te lo voy a decir en maqueto. Kaina, teniko, egur. No zuen moduen elektropop sinfonikoe. Sinfoniko esaiti da. Zizango da Europa, Abesti hau sortu hori zizango da sinfoniko, Bai, bueno, Euskadiko Orkesta Sinfonikoekin inabe oso zerrala. Bai, abesti hau. Hori, Euskadin ez da narrua joten da. Apur bat egin txiko du? Trompetia baina narru ez. Txortan egiten da. Euskadin txortan egiten dute. Euskadin txortan egiten da. Baina zuke Hori zitzen da, zuen norberak ez da gero beste esan. Amaitu da? Ez, oine... Zure mesu erdizke geratu, a ber. Eritzen ondo akortan, hostia. Tano, eskubetik batute. Oskar Terol, baina semanitak txiste hau asko erantzea. Bai. Euskadi no se fue. Zudo inatorla gehien guztien aten tarti, Vale, horreri txaroten gabiz, Bai, ba, bueno. Hola guapa, ¿quieres un trago? Vamos a dar una vuelta. Os le voy a explicar maqueta. Soy de Texas, mi padre es latino. Vuestros gadgets de vaya semanita dan asquito, dan penita. Tenéis un poco de cara de pan, un aspecto un poco subnormal. No tendremos compasión, jamás follaréis en nuestra nación. Hori izan da tarte brutalera. Wow. Sin más, Asier, zure eskuiten dut laiziar freik tarte. Oso ondo. Eta bestia, benetan oso ona. Nik beste dekarriot. Claro, Aimar junda pizkat talde nazionaletara eta nik pizkat internazionaletara. Eta nik beste abeslari bat ekarri dut oindala urte asko 2001an atara ben gainera abesti bat deitzen dela. Ojo, cuidao entzule, hartu boligrafo eta papela, apuntao. Bai, eta gainera honek bere historia ziedeko. Lehenengo presentauko txuet nordan, ipiniko txuet abesti apura eta gero pizkat komentoko txuet zer eindaben berak... Ben, irratiko esatan itxepe bilarri zabaldu, zeu da brutala. Bai, hau oso ona da. A ver. Eta hau da Delfin, deitzen dan, Delfin hasta el fin, deitzen... Bera deitzen dan, berari deitzen da Delfin hasta el fin. Eta atara ben 2001en bideo bat YouTubeen, bera bestiarekin, Torre Gemelak jausizien... Hori da. 11S iziten da, 11S, horre, bueno, terrorismo asuntu bat egon zan, da, estatu batuetan, Torre... Bai, asuntillo bat, gauza bat, txikitxo bat. Bueno, Torre Gemela, abioi batek eruna bezan aurretik, ez? Bai, eta goa bestia, atara ben, da etzuko goa purtso bat, eta gero jungo, eta gero esango txue, bai? Bandela. Todo el planeta se conmocionó. A ver, esan bida, ez da la sátira, Berez ez da la abesti satiriko bat, Ez da... Bueno, egin da, baina... Bentzun. Dios mío. Te fui a buscar. No creí lo que estaba viendo. Las torres en llamas, lleno de humo negro. Panchi, la foto, En ese lugar
Da super animaba bestia eta. Ondino ez da etorri gehiena, Desde Ecuador, Sudamérica, te canta. Hau da besti bat? Amaika eseri... Dedikaute. Bai. Bai. Cuando me fui a Nueva York, pensé encontrarme con mi amorcito. Él ya vivía en Nueva York y trabajaba en Torres Gemelas. una llamada, la recibí. Solo me dijo adiós mi amor. Un mal recuerdo, yo la viví. Los terroristas lo exterminaron. No puede ¿Quién ser. sabe la verdad? No. ¿Quién lo hizo? ¿Y por qué lo hizo? No puede ser, Dios mío. ¡Ayúdame! Eta fonduen, pum. Ese momento no Osorik ipiniko esken merezea. Bai. ni el dinero ni la religión. Sé que te quedas ya sepultada en los escombros de Torres Gemelas. Cuánto quería estar contigo, nunca pensaba que vas a morir. Diosito lindo, no puede ser, solo llorando podré olvidar. Rindo homenaje a todos los compatriotas. Quiero lindo homenaje a todos los compatriotas Sí, de estas muy que se lindo. quedaron sepultados de las Torres Gemelas. Bueno, va. Ni pentsadan abenien ja honekin abestizekin ez dena, Delfín hasta el fin, bueno, hasta el fin. Ipiniku eta jazta. Hasta el fin, Ba, hemen bueno. ez da amaitu dana. Osea, eta de repente, informazio topetan da esan ginen, hostias, si hau tipue, de repente Wikipedia fue alcalde de Cantón Guamote desde 2019 hasta 2021. Alkate izen zan. Antza hiri handi bateko alkati, Berrogeta marmille biztaletik gorako hiri bateko alkate izen zan. Imagina, Jendiek bota, Un tío serio, un tío serio. Imagina, serio, tío ima serio. garrastatxu, Torres Gemelas. Baina esango duzu, 2019tik 2021 batera 2 urte dauz. Eta ze pasauiakon. Bueno, ba, 2 urte horretan, destituido ya bien saitik Fiskaltza Orokor Fiskalia General Fiskaltza Orokorra. Fiskaltza Orokorrak kondena hoaben 5 urtetara kartzela zigorran por tráfico de influencias eta korrupzio gaiik. Dirudana, 2 urtetan, gobernuko dirudana invertido en videoclipi. Videoclipea brutala da, Videoclipe ikusteko da. Zati dauz atxetik hor, Torre Gemelako irudizek eta ez da da bera, kroma baten hor. Sí, Torres. Espektakulo total. Da igual, nire bideo musikali favoritu netako. Bai. Nik errepikatuko nuke izena eta bere izena ere bai. Delfín hasta el fin. Delfín hasta el fin. Delfín Quispe. Quispe ditzen da bestia? Bai. Ez, abestia da Torres Gemelas. Delfín Torres Gemelas. Eta, bueno, fiskaltzak esaten daben arabera, Presizuek igoa besan, COVID-19ko pandemian egon ginen bitartien, maskarillak eta bate materi saldotzen. Ez dakizu ez lan Ayuso bebai bere anaiak. Bai? Ez. Casado ganadero. Honek sosorantzeko jaben, bate materi erosi hotzezan bere maskarillak, bakunak nireaki bat, nik ez dakiz zer izango zan. Eta 5 urtetarako kartzela zigorra ukin dau, 2 urtetan Guamoteko hiriko alkate izendan honek. 2 urte, 2 urte balizu izen dotzez, kartzelara jun izeteko eta korruptu izeteko. Orduen ez dakit, olako jendie be juten da politiko moduen egoten da, alkate moduen izeten da. Eta pizkat Gili-Gilen antza hartu atxet. Bakizuen ordan Gili-Gil? Bai, joder, Marbella. Marbellakue, ez dakizue. Bai. Olako, bueno, tipo bat. Bai. Berak, jaben, zera bat, partido politikoa deitzen zela Gil.
Marbellako alkate izan. Marbellako izan zara. Eta zer inzaben? Izen alkate eta Sei segiden. llaves, ostu dirue, bro. Eta izan zan Atletico Madrideko presidenti bai, eta... Hostia! Magnate bat. Ba, gainera, Eta telebizioneko programa dukia, be. dekos deklarazio gore, Atletico Madrid egon zanien, egon zan delantero basala kolombianue, eta deklarazio, baina benetan, rueda de prensa, al negro ese hay que fusilarle. Un torrente baina benetan. Bai, zan torrente, tiko facha, descarao, machista, alkoholiko, baina zuzenean. Torrente con mucho dinero. Egun bateren biutarte bat gilen inguruen, Jo, eskondo. Karri bio. Kuñak sartu bio. Dau dokumental bat bere inguruen. Eta oso ondo dau. HBO-n, bai. Bere imagen ikonikue, jacuzzi baten. Bai, neskapillo bataz. Uro bat eta... Tititxik eskeite. Bai, titian dizenak berak. Bueno, amaitzeko honek esaten dago, bere abesteak diela tecnofolklore andino. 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 Vale. Eta jaztanik honekin amaituot. Vale, jarraitzuko, ez? Komentago gure idea pajolerue? Amaitu bida tartie. Vale. Beste bat dago. Ondino beste talde badeku, esan da moduen asiarrenik estena nazionalak arre da pur bat, ona. Eta kargo beste talde bat, Ziklos Iturgaiz. Izenik, Wow. Egon gara begitzen informazio Ziklos Iturgaiz talde inguruen. Ez dugu topau, baina, topau dugu olako artikulo bat, ditzen dela Ziklos Iturgaiz se ríen de tu madre. Sexo, drogas y rock and blog. Izenik, Igual eko gauza bat parkatu. Entzungo gua bestiz eta gero jendiek entzuteko pizkat zea besten da bien. Eta gero engu pizkat... Vale, baina kontestu nipineko. Bueno, askotan eta... gogorik okin ez dugunien jaso izin duguz, eskontzetarako invitazioek, igual koñaktuen familiako baten eskontzi eta basteko gogorik, dan hori pasoiak usulako kartak, helduak usula karta amenazante, eta hoize da Ziklos Iturgaizen abestizen izenburue, boda batekiko invitazio baten inguruen doie, beste barik entzun letriek ez teko la perdiarik. Transcurría en paz, sin muchos sobresaltos, soy normal, leer un par de libros, un poco de porno, los discos de Lemule, las pelis de Bagdad. De repente un día tonto me llega una carta, una multa los ETA. ¿Qué coño será? Se casa un conocido que tengo una boda. Y son 200 euros los que hay que pagar. Estrevilla. Solo me motivan los vestidos de las tías que dan rollo prostituta. Hau dana satira osueda, Ziklos Iturgaizen abestianak satira osueda. Los escotes, alas de mis amigos, el resto del evento, gasolina y a quemar. El puto viva los novios, el puto que se besen, el puto decorado del restaurante, trajes Dolce Gabbana que son todo de plástico, concursante Gran Hermano para aparentar, ramo de farlopa para poder soportar la familia de la novia, al sobrino subnormal, el rollo de la misa. Esko da, oso frikiz. Letrak gora edie, satira total. Baina oso satirikua eta musikera baina da pizkat ilune bai izan alda pizkat. Bai, hori. Hartzen dabe boda batekiko invitazio baten gauza potro ikutzen zuzen gauzak eta guaritz ikutzen dozkuzen gauzak eta honega satira egin dabe eta abesti bat eskin esku Ziklos Iturgaizek. Bai. Eta Ziklos Iturgaizetaz, abesti hau amaitu baina harina aipatzeko la urte egitzi, LP bat atara bien, LP bat olako ez dakit nontzako modernuentzako, olako CD handi bat, viniluen ipinen dana. CD handia. Bai, LP honetan, zan, karkasi dana baltza, da erdizen hauen olako farlopa edo kokaina antzerako letragaz, epinjaben goixen Ziklos, behien Iturgaiz, erdizen Espainiako mapa, eta albuen farlopi egaz bai, que ponen tu DNI, pilla dana hau kokaini egaz, eta
LP honegaz eskaintzea bien batera? Ba, turulo bat, bai. Bierda buenantzako, ba, bueno, turulo bat. Zikloz iturgaiz beti punteruek, merkauen. Bai. Punteruek. Bai. Zikloz iturgaiz de kriston temazu edeko. Dana horan elektropop, satira modukoek, así que bueno, beste bariki neko frikiz edala irudin jako, eta horak garri dugu zuentzako. Bai, baina, artikulu esto zuen irakurri bien, ala? Si hori karri oso preparaute? Bai. Espera. Bueno, pues Ciclos Iturgaiz piensan que cachondearse de la pederastia no está bien, que hacer bromitas con ETA no es edificante, que estribillos como es la hora Disney y eso que son fachas, las visten como putas, los padres hacen pajas, no son como diría Butano de recibo. ¿Qué te trae el agua de Euskadi? Hori pinin dago, El mundoko artikulu bada, bai. Antza Euskadiko ure, ba bueno, on askorik ez dutxe Zikloz Iturgaizeri eta hauren letrak hori irakusten dozkue. Bueno, hauren arabera, hauren ez dakit, referentiek edo diez ba, los Nikis, un pingüino en mi ascensor taldie, el Chibi ez dakit ezagutzen dozuen el Chibi ez ezagutzen? Ba, el Chibi Nik erabitzen dut asko, baina el Chibi ba, bueno, urrengorako ekarriko. El Chibi, Osa, aldoguen, beste nonos baldoguen jau sekzino, Eta hauren beste referentzia da Joseba Permatxet dela eta bebai pindau. Tal cual. Zikloz Iturgaiz, gure osu musika elektropop frikixe, ba, bueno, arekatu eta topau informazioe. Bai, eta, bueno, eta baina maitzeko beste badekogu. Eta maitzeko ipinikogu, ba, pizkat, ez dugu jakin musika friki sedan edo ez, baina bueno. Bai, da musika apur bat, bai, satirikue, letrak dana oso satirikue diez, dana humore baltzagaz bustiriko abestiz, Aimarretan ni berbaiten, eta ni, por ejemplo, sartuko neban musika frikian barruen, eta Aimarrek iguales. Baina bai. Ez que ez da guztiz frikiz etorrez gemelas moduen, baina... Bueno, ez que hori da top friki. Baina enekarreko talde honek bai dekoz abesti danak dizela satirikuek eta danak humore baltzeskuek, danak. Hori da. Eta karrego gaur, ba, bueno, oine bi urteko pandemizi eta okinogu ganien, eta horren inguruko abesti bat, baina kontestuen ipiniko usko. Ez dugu ipiniko kontestuen, zaitik galdu inate bedizue, bale? Vale. Bueno, badakizio moduen, ez? Miguel Bosé izena kontestue. Miguel Bosé... Agertu zan... Twitterren txorradak ipindu. Salvadoseko Jordi Ebolen programan agertu zan pizkat itxura eskasaz, eta... Bai, eta gure gaurko azken talde frikizik eta Miguel Bosé komunien badeki gauza bat, dala besti bat. Kokainie. Ah, bai, segur. Eta besti. Así que bueno. Honekin izte zaituegu eta... Vale. Eta bueltara arte. Beste barik. Ba, guztetan behatzu, ba... Hori da. Qué fácil es meterse con Miguel Bosé. Nadie te llama ya papito, nadie se acuerda de Bosé. Ya nadie te come el bambú, lo sé, ya no cantas en tu Dance Today. Nadie te llama ya papito, nadie se acuerda de Bosé. Ya nadie te come el bambú, lo sé, ya no cantas en tu Dance Today. Dicen que estás crazy, que estás en la luna. Dicen que perdiste la cordura. Dicen que estás crazy cuando hablas de las vacunas. A mí me la sigues poniendo dura. A mí me la sigues poniendo dura. Abre la boca, Miguel Bosé. Tierra plana, trágame. Vientre, cerebro, mi alquiler. Tierra plana, trágame. Nadie te llama ya papito, nadie se acuerda de Bosé. Ya nadie te come el bambú, lo sé, ya no cantas en tu Dance Today. Nadie te llama ya papito, nadie se acuerda de Bosé. Ya nadie te come el bambú, lo sé, ya no cantas en tu Dance Today. Dicen que estás crazy, que estás en la luna. Dicen que perdiste la cordura. Dicen que estás crazy cuando hablas de las vacunas. A mí me la sigues poniendo dura. A mí me la sigues poniendo dura. Abre la boca, Miguel Bosé. Tierra plana, trágame. Vientre, cerebro, mi alquiler. Tierra plana, trágame. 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 Today.
Bekatari. Gaurkoen, Sorginola gaztetxea. Eta esan moduen, gaur Sorginola gaztetxeen inguruen gehiago jakin gogu, eta jakin gogu bai, bueno, barkatu entzulik. Gaur honek etorri da Sorginolako asamladakide moduen, ezta? Bai, apa. Eta, bera, honeka, kontoko esku zelan Sorginolan. Badakigunez, maiatza baino harinau bota ingo dabe, ezta? Eta, gustoko jako jakiti, barkatu, eski no es super... ¿Qué me pasa? Maitane, dana ez da bromi, No sé qué me pasa. Maitane, oin dala hilebete, ez da etorri, eta oin nerviosa ipini jako. Bai, super Gainera nerviosa. oin entzun dugu laixi harfik, dana ez da bromi, Hemen Sorginolako gaztetxeko bosera maile bat deku, gure irratixen. Eta, bueno, kontauko esku, ez? Sorginola inguruko gauzak, ez? Maitane esan duzu moduen, ez? Bai, hori da, Sorginola gaztetxe jakin dugu 2021 garren urte amaieran, Durangarrok jakin gainun zelan Sorginola gaztetxe bota biela, maiatza baino lehen, eta gustako jakun jakitie, lehenengo eta bain zelan jaso zainuen zuek asamladako kidiek berri hori, zelan enteru zinien, nundik, nok esan da. Bai, a ber, zurrumurru behauen ja oindala denpora bat, han proiektu bat behuela maristegin eta ez dakiz zer, ze Sorginola oindauen lurrek ez die urbanizabli, ezin zein kezein etxiek. Baina adibidez olan hezkuntza eta aizialdi eta kirol rezintuek edo in leikez. Diferenti edaz. Bai, ez da, balegin aurrien edo izen leike. Orduen, maristen proiektu oindala urte batzuk edo usteot, euela zurrumurru herri zen. Nik enek izen, baina izan. Baina, uda honetan jakin gendun, ja proiektu aurrera junbierzala, prentzan bidez. Osa, dot Durangoko periodikuen publikauzan. Horri binizan. Lehen gainera, mikrofono ostetik bilegara doter inguruen. Erderaz esaten da moduen, que se les ve la patita. Bai, hor, osa, akara descubierta, agertu ziren Mireia Alkora Iribe, dala PNV-ko Durangoko listetako lehena. Bai. Idolua, ikonua. Bai. Eta gainera mankomunidadeko presidenta bada bera. Eta gero Arantxa Tapia. Bai, la grande. Tapia! Osa, que hori... polite, bai. Bai. Ez izan galgolako bento, Tapia. Bai, eta horra gertu ziren, esaten hori, Esprilur, Eusko Jaurlaritzan enpresa publikuek, erosiko gabezela lur horrek, deskontaminau, ze hor dau Mordor, osa, Txernobil. Bai, ez da. Baina alojarto, Osa, hor... Sorginola gaztetxe ingurutik hori da, fundizio zahar bat zan. Osa, Sorginola inkokatute dau lehen ofizinak ziren edifizi zuen, baina atzeko danan, osa, ni horregon dan hau, eta dau amiantue, dau urputzu bat, osa... Urestana igual, ez da? Bai, horri igual horraz izan COVID, osa, edo zer. Baina bai, eta orduen, esan ez hori, erosia bidezela lurrek, eta gero, diru publikoaz garbituko die, eta gero, lur horrek behin deskontaminaututa, salduko jakoz maristak taldiei, talde hezkuntza talde pribau edo. Bai, ikastetxeari o... Hori da. Oin maristak Durangon kokatuta duzen lekuen etxe barrizek eiteko. Abaitu. Hori da, libretako leku horrek etxe barrizek egin alizeteko, eta maristak trasladetako, maristak handizau bat, barrizau bat, eta birara. Beraz, Maitane, Mireia agertzen da zue botako zaituen argazien, eta gero exigitzen da, gaztetxe duin bat. Bai, oza, hipokresia bat, bueno, pizkat PNV-en marka, baina bai. Eta gainera, bai, oza, oindala gitxi, ez da egiten tera usaien, baina horren inguruen bai, barriro, PNV-en hipokresia gantz, apurra jarraitute, egon zan zute bat Sorginolan, igual oindala bihazte. Bai? Bueno, esan izen Sorginolan, izen zan fundizio zahar inguruen. Bai, hori berri agertu zabe bai doten. Bai, doten de bai. Eza, argazkiat bastante rungue. Radio Marian moduen, dauleku guztizi. Bai, argazkiat bastante rungue, lanke, baltzikin bat,
eta, simaz, bantzadan ez egon zala zute bat hor atzien, eta inorrezan enterau. Eta tipo, zultzaiekin argazki bat ala, baina oso raru edana. Eta zer hortan, barri horretan, urten zien PNV-kuek esaten, atara bioeskola hortik, ez dakizer, arriskutsu edala gure osasunerako, zorginolan egoti, ez dakizer, sarraioia esaten piretako. Eta saiatzen justifiketan zute batekin, ba, igual, ez guk esan genduen, bai etzein eurek, oza, edo zer espero genke. Oza, que bueno, ba hortik, oino hor gauz. Bai, oin ganera ez, urte misari esorginolatik zuen onerako, ez da? Bai, favore bat iten sekule ez da inez ebez, Durangoko gazterizien alde, baina oin, karo, zuen osasune oin preferentziala da, eta lur horrek erosi da bie, esan da zuen moduen oin saltzeko, ez? Hauren txiringituen geratuko da, ez? Diru publiko gasori ordaindu eta maristetara... Bai, hori da. Eta ez da, gainera be bai hor, badakizue dauela pizkat honek raskazielozen proiektue, trenbide inguruen ta. Eta marista gaurren arbuen. Ordin nik apurat ikusteot, rollo, Durango moderno, ez dakizer, barri zegu, todo guai, baina, bai, oza, kriston ustela dana. Hori, pizkat hortik. Ez dakit, gero, ez dakit zegoia gure zuen jakin. Bai, gero asambladatik basauzi oin ekitaldizak antolatzen ez da? Bai, a ber, ja... Egizizan, deko nahiko asumiditu joengo gaela. Zoritza arrezo lan da, inguru hori esan duten moduen dau oso txarto. Eta ulertzegu Durango baten ezin dala egon. Olako terreno gigante bat, hain zikin, hain arriskutsu, gainera, oza, nonoz atzeko hormaren bat behauzi da, ez dakizer, ulertzegu hori hor ezin dala egon. Kontue da, eta gau kejetan, oza, eskatzegun eta kejetan garena da, ba hori, eiakula inkasuri guri. Oza, eiaku etorri inor, tipo, bai, dau proiektu hau martxan, tal, igual ingo goberba zuekin, aberse alternatiba egon aldan, igual eskola bat eta gaztetxe bat izen lehik ez kompatibliek, incluso, normalien gu klasin gauzen, ino gentielan indagoenin gaztetxen ez da binor. Ez da martxan. Hori da, eta gero eskolan ez dagoenin gentie gaztetxen egoten dama. Orduen bastakit, edo incluso beste leku bat proposatu, edo una alternativa bat proposatu. Sikiera abisau, tio, jarri papel bat, atien, jo que se. Bai, dozuen gana juen ez, badakizien hortzuk zarien. Bai, hori da, eta ikertzen da, oza, hor zorginola dauela. Justozik kanpotita ikusten da. Eta ez dakit, oza, doteko argazki zen be bai, ez abien atara zorginolako parte, atara zaien fundizio zarra, zikin, ez dakiz zer, oza, zimaz, eze palo. Aiztelkerizek. Bai. Nik horren inguruen be galderatxo badekot, bueno, aipatuan ez hori, oin de repente oso importantiek sarie, eta zuen osasune gaitik handik kanporatu egizin bizarie, bai edo bai. Eta antza irakurriot, Durangaldeko komunikabideren baten, oin antza alderdi politikoa da bilela esaten ez, gaztio bierdozula leku bat, eta leku hori eskaini bierdala ez, bueno, ez dakit proposamen hori zelan ikusten duzuen, alo benetan ikusten duzuen gaztion behar izanak beteko dauzen edo ez dakit zelan ikusten duzuen. Aimar, desenmaskaro alduz, desenmaskaro dugu, ja. Galdera bat erantzunegaz, baina bueno, gurote zorginolako jentik erantzun. A ber, nik botako dato bat da, Durangon zorginola okupa baino lehen, egon ziren gazte mugimendutik eta gazte talde batetik eskatu zan, eskatu jakon gaztetxe, oza, udaletxe hiperkatu, gaztetxe bat, edo espazizo bat, autogestinorako eta gaztion sorkuntzarako, ez? Eta, oza, inoseiako erantzun bat emon, ignorau izen da beti, eta ez bakarrik gazte asamblea daulan apura libre hau batek, bastakit berbaro aizialde elkartiek be, eskatu izen dau, igual gaztetxo hauentzat, bastakit gazteleku bat, edo ludoteka bat, edo, hori herri izentzat, eta beti erantzun izen da, oza, ez dagoen erantzunik izen da, izildu eta eze bezezan. Eta oin posizioen dauzela, derrepente azizaten hau, ez dakit, eskiruitzate, baina dala kontra esan bat, gainera kontentu Kristona. Bota bizaituen eskola horren argazkizien urten, eta gero handik hilabete batzutara alternatiba bat eskatu. Bai, holan da. Eta, gudu zan, imaginau ez, gizarte idiliko baten, bueno, badauzela olako, konversazioek ez, gazti hori izimiko zamoduen ez, gaztiontzako espazio bat emoteko, zueri, ez dakit, olako etorkizuneko eta gizarte idiliko baten espazio bat emon eskero, zelako guztako datzuen izitia, aipatu zu ez, leku autogestionau bat ez, zuek eruti ez dakit, zer da zuen biherrizena, Durangaldeko gazterizien beharrizenak zeintzu die eta zer gureko zinuen ez? Bai, a ber, bereziki hori, nire ustez prioridad izango zan autogestinue, osea, ez egon biherrizetin hori zerak, eskaintzen, azalpenik emoten da, hori garrantzitsu aparte bai,
hori da probate gaztetxe batek dekon alde polikez, ikaste osula zuk dana eiken, laguntza eskatzen, bata bestiekin elkarlanien, eta hori mantentzie oso biherrezko ikusteot. Baina horrez gain, Zorginolak badekoz karakteristika batzuk, eta gustaukiakunak mantentzie. Ez adibidez. Zorginolan da musika gela bat. Arazo asko eukioguz, argeizekin ez dakiz zer, ze, klaro, horre, bueno, Zorginolan egon di arazo asko lapurretekin, alde batetik, baina aloloko, asko. Eta, pentsau, 6. urtien, de repente, topau gendule, lapurtozkoela kableago elektriko dana, eta zeuela argiri barriro. Orduen, barriro pentsau bierzen zan, jarri bierzen zan, ez dakiz zer, bastante movida. Orduen, horregon zan, atzelakadan dize orokorren gaztetxeko mugimenduen, eta orden talde asko etorri ziren ona abadetxera bai ensaietan, horregaitik. Baina hori, Zorginolak eukenien musikagele aktibo zan oso potentie. Osa, talde nahiko... Sortu die, bertan Bai, hori da. Eta jente asko anima usan hori instrumentu jotera, eta gero bebain zien olako bertzio gabat, ez dakiz zer, orduen lehengo aldiz astenarizo gainera igotera anima usan jenti Zorginolan. Eta nik ustot hori dela oso poliketa, oso garrantzitsue, etorkizuneko gaztetxe posible horretarako. Eta horrez gain, ez dakit, esango nuke leku bat, bebai, pizkat sorkuntza kreatibora bideratute, Zorginolan mugitzen dalako jente nahiko horren inguruen, badibidez berbaz aldizkarize, oindala oso potentie, eta da bizela topera. Eta gero bai, ez dakit, pizkat hortik lotuko neuke. Ez dakit liburtegi bat gaur egun Zorginolan badau, hori bemantentzie esan zan puntazo bat, eskatza, gauza horrek. Bat ez behazkatasun, Bai. Gaztiok ikusten zuen biharri zenari, erantzun bat emote. Hori da. Tabatzeko eta... Bai, eta autoprozesurako bebai zelako garrantzitzu. Bai, olako espazioetan mobitzi eta... Bai, guztema gauza ikasio guzan, ezkike... Hori bai, enabela, espero. Zaitan zapentzetan eta, ostras, Zorginolara sartu aurretik. Bai. Nor nintzen eta nor nazen oin, ez? Bai. Baina beste rollo bat egizera. Ez dakit, ezki... Aina guk Zorginolan askotan, nik beti flipau izotze, ezagutzen duaz beste persona batzuk baineko gaztetxien edo, otzandizeko gaztetxien, ja dela gaztetxe batzuk dikizenak urte asko. Bai. Eta igual infrastrukturaletik taolan ez da, bueno, justa badetxik bai, okupagozun ez da infrastrukturaletik bai, basa bizi asko lanien. Bai. Baina pentsa hori Zorginolan, 6. urtie, eta eske llego danetik, jarri, argizek jarri hori kable hau, ez dakiz zer. Zuek, ez da. Bai, gero, zementozko muruekein, brikolaje pilo bat, hau nire kabo zen nahi ikesiko. Bueno, da gero, ez dakit, kaina ataraten, kainerotik hori ikasio. Hori importante. Bai. Lehenko ikasten den igual hori, ez da? Bai. Edo, ez dakit, kosinetan, jo, 60 personantzako. Edo, ez dakit. Hori marroi bada. Kristona, horrek aztien, eta urte batzutan ez da bengo barriro. Nibe horti pasauten hau ganean Zorginolan bebai, eta niko esperientzia txarra egot, Bai. Marrek egin un mus de garbanzos. De chocolate. Un mus de garbanzos. Oitio, hola, nik esten da, azkenien espazio badeko zu sorkuntzarako eta autogestionarako, eta supe, ez dakit erantzunek emoteko, egin duzun ekitaldi guztizeri, azkenien supe gauzak emiozu zure eskuekin, eta asko ikesten da bai olako lekuetan, ez? Bai, pilo bat, eta nina oso posiko raitik. Bai. Eta hori, ez dakit, Zorginola taldeo, ez dakit, Durangaldeko gazteizen taldetik, etorkizune hori zen dozue, Zorginolan itxierie aurre ikusten dozuela edo, etorkizunerako ez dakit helburu plantetan dozu esan, o zelan ikusten dozuen, beste lekuren bat topau... Bai, etorkizun urbilerako, zan biogu, gure erre Zorginola, ez literalmente ez, baina zan gure erre, zentzu horretan jun a lo grande esaten dana, eta disfrutau, orduen lehengo hori, prioridadie, merezi dagoen agurre emotie. Azkenengo kartutxuek. Bai, aprobetxan bidie. Baina, gero be hori, amaira honekin saiatu urrengo proiektu horuntz jentie animetan, eta zatene, venga, guezan, ez dakizer, bierda jente pilo bat. Garrantzitsuen izango da hori. Jentie batzie eta ikustie benetan, Durangoko gaztiok uro gule espazizo bat, bier dogule, eta horren alde borrokatuko dogule, bai. Orden hori, horre di helburuek, eta horren inguruen, ez dakit, urrengo hiletan kontzertuek eta dauz aurre ikusite, eta manifestazioek eta kontzentrazioek egongo die. Osake, animau.
Eta da, oso zerrolan kontetako kontzertuan egongo di, manifa egun honetan izango da. Ai, ez dakit gauza batzu ez Venga, dakit. primizian, venga. Aukin kontuen, mileka eta mileka pertsona dabizela bain zuzenien laixia irratian entzuten. Marketing kampaña potente bat. Hori da, gente asko da hor, irratizien bestaldien entzuten. Publiziade apur bat ingurego zuen ekitaldizien inguruen. Bai, benezka, bai, animo, venga. No retorriko da, venga. Bai. A ber, holan, urrengo amaikan, urrengo harikoen dekoguz 3 kontzertu. Baina dia holan, joko dabe. Ahatikek, bai. Aixerratiko kidiek. Bai. Zaten dauela, bajue, okerrezpan hau, gitarra. Bizetatik bat. Gero, Xibarik, beste talde batek. Eta Nitzek, eta hori, sarrerak dauz salgaia Durangoko intxaurren. Osak gure baso animau. 3 euro langabetuentzat eta 5 landunentzat. Osak lana badekazu, mala suerte. Nik horrega zetik ite dotaz dudak, zer da landun eizetie? Partikularrak emotia da landua aizetie? A ber, zuk urosune. Osa, inoek ez dut eskatuko esplikaziorik. Gure baso espago iru paketu zuziru eta gure baso espago baso paketu. Ya está. Hori gai potenti, lana zer da, lana ez da, zintxo gara mintzo baterako, emaitane. Bai. Bai, eta gero apuratu aurrera hau. Eske, data hasi da, martxoak? Da martxoen? Apiriak beratzi. Apiriak beratzi, eukingo gu tok, Zorginolan. Eta, zein gizon? Hortzi farfaia. Diela, zer hotzuek? Ez que hemen, entzuliek behargitzeko, ez da inungo txibatazorik egon, Zorginolako beste partaide badeko hemen, mikrofonu emaizin dau. Arratzaldeon. Amaia da. Amaia. Bai, ez dakit hori, tok eta hortzi farfaia, zarauzkuek uste diela. Eta espasaio bat parkatu. Eta hori, printzipioz horrek. Bueno, gero martxuen 26 bai, David sortzen Durangaldeko okupazio bulego bat, eta bai egongo dira ekintza batzuk horren arire, eta kontzertu batzuk egongo dira, izango dira gehiago Durangaldeko talde barrizenak eta holan, ondino ez da oso zehaztute, baina hori, martxoko 26an, bai. Bai, egun osoko plana Zorginolan. Eta horrarte, informazio deko. Bai, momentuz bai. Ni kuriosidade bateko dolane, ez dakit, ez da gioien sartute, baina, saltebengo gioia parkatu maitane. Ez dakit administrazioaren batekin edo, etorriate burure udaletxekin aukin zuen hartu emonik edo, etorkizunera begire, hau da, edo zuek proposatu gotze zuen irten bideren bat, edo eurek etorriatzuen proposamenen batekin, edo... Ez dakit, udaletxie jartze dut eredu moduen gertukuena dalako, baina zabaltze dut administrazio guztietara. Bai, a ber, guk azikeratik pentsauen duen, dialogu ezabaldu giran dule, orduen, asambleako kide batek egeban berba Durangoko zinegotzi bategaz, Bilduko zinegotzi batekin, eta hurbildu da, egon da harremana berakin, hurbildu da asambleadara bai, eta zimaz. Informazio dana guk dekogune oinarte, gehizen demosku berak. Guri kronograma guzti hau bota osku berak, ze beste informaziorik ez dugu jaso. Izen notiziak eta zinegotzi hori. Beraz badu informazio kanal basabalik zuzenien udaletxeekin. Hori da, eta zimaz, eurek bai hasieratik eza eskuela alternatiba topetan zeiatuko diela, eta bai, zetez oin gabiz apur bat esperuen. Bai. Horbait, ikain garrantzitsue bai indar erakustaldi zena, eta erakustiena benetan gaztetxe bat gure eta gaztetxe bat bierdo gule. Momentuz orduen, informazio iturri badeko zuen administrazioen eskutik edo, baina momentuz erantzunik ez? Bueno, lanien esan daigun. Lanien, bai. Eta bitartien Durangok zer galduko dau? Ja. Ez dakit, eskini jartzen zeporra sentimental. Baina bai. Ez dakit, nik uste galtzen dauela espazizo itzela, lehenengo eta behin, Zorginola da kristona, gauza honetarako eta gauza txarretarako. Ze horrek badekoz bere alde negatibo, baina motuzuz aukera asko. Eta dauzgela asko, ez dakit, igual ondo jokurritzen meako derrepente iti errokodromo bat, baina aldau, Zorginolan. Osa, edo zer, edo ez dakit irratzaio bat, bai, kompetentzia borra deiteko. Edo zer, osa, badau espazizue, dau potentzial handize, eta hori Durango bihurtzen ari dan hiri apur bat larra handi honetan, ez da normala, osa, ez da... orokorrien ikusten dana. Orden alde horretatik, bai, nik uste galdera handiza gongala eta dala probat inevitable. Etorkizuneko leku hori
Ezingo da izen Zorginola tamainokoa. Esan daigun, Durango dala, zuk esan duzu moduen, nain handize izen da oso kulturalmente oso pobri da, ez da? Bai, eske ez dakit, hor apur bat, a ber, jente asko daula nien, eta hori ikusten da. Eta jente asko da bizaiatzen, aurrera ateraten proiektu desberdinek. Baina, bai, Durango nik uste da gero eta iriz haue dala. Eta nik izan amtzat apurapena horrek. Baina nik usteot, nahiz eta hiri, ez dakit, zenibe Bilbo ingurutipe asko mogitzenaz, eta ez dut uste danik, ez dakit, hiri sistema bat, kultura pobretzen dauena. Irizepe kultura asko eskaintzen dau, baina egize da, herrizek gero eta handiz hauekin gero eta iriz hau izen, gero eta burgues hauek bihurtzen dizela, hau da, boterie gero eta, ez dakit, administrazioek edo enpresako dana delakoek gero eta botere gehiago hartzen da biela, eta gero eta matxakaute dekizela herritarrak. Horrek, nire ustez ez da gure esan kulturalki pobri hauek dizenek, ez da puntuala esazio modu. Bueno, ni Durango esaten dut, zaitik, beste herri batzukin konparaute, bastante baina egize da, gabezia dekoz kulturalmente. Hori da, ez, irizetan azkenien askoz da gazterizie eta bai langileek, emakumiek, atzerretarrak, gero eta zapaldu hau egoten diez herrizetan baino, nik usteot, ez, hori da azkenien botere gehiago komunetan dalako irizetan, baina kulturalki, osea, ez dakit, jain proiektu desan dozu edeko zuzela martxan, pilo bat alde dauzela, osea, gazteri jebe goziegaz dauela gauzak eta aurrera eruteko, eta faltana espazio bat dala, ez? Bai, ez naben gure esan, ez da benik mugimendurik Durangon kulturan inguruen orokorrien, baina bai, igual de kontamañorako, bastiela inbeste, hori gehiago, proportzioen edo. Hori da. Bueno, jungo gara maitzen elkarrizketie. Beste barik, azkenengo galdera, gure galdera izarra baino nina, bueno, badakizue, aipatozku ez, badauz hainbat ekitaldi, hainbat jaialdi, Zorginolan inguruen, elkartaratzik eta manifestazio begongo diez, ondino esteku datari, baina, bueno, zuepe neska dakizuen nien, informazio gure zue pasau, eta gure entzulien ganabe zabalduku, alik eta jente gehien agertzeko, nik usteot tanok gure dugule, ez? Herri eta hiri danetan, bueno, horako espazio autogestioen hauek, eta gaztien behar zenak betetzen da bizan lekuek. Laizer erratia hortik sortu da, ez da? Hori da. Autogestioan mami horretatik. Bueno, eta badakigunez, goin konfesionario baten gauz, hau abadien konfesionario izan zan. Ez que hemen arazo badau, hemen invitauetako batek esteko idea dipese pasara el momento betane. Esplikatzu zoia. Informazioa ez da ondo garraiatu. Kontu da, Maia, hau izan zela abadean konfesionarioa. Orduen guk sortutako elkarrizketa tartea hau deitzen da Aitor Pekatari. Zer da pekatari hitz hori? Pekatue kontutan dela, ez da? Orduen gure elkarrizketa Maiera guztietan, gure elkarrizketatuek pekatu bat kontutan dabe. Orduen zuek be, honek eta Maia inbitate zauzie, pekatu bat kontetara. Invitautez? Derrigortute, bai, egize da. Hau da, izin alda modu individualien edo kolektiboki Zorginola o gure batzinatzuena. Pentsa gure bozue, o bota bakotzak gure dauena. Asko pentsa bali da bota, zuzerungo seguruen da. A ver, bueno, badator, a ver, zer dator. A ver, ez du esan izenik. Ez. Zorginola, esan dute moduen lehen, da nahiko handize. Eko ziru pisu. Orduen, nonos juegaren baten, bihurtu da porro bat. Hainbeste gela ukitiena, bihurtu da porro bat, ez da, rollo pizkat Club de Swingers. Picadero, esan alda. Picadero. Eta, nonos, emonbo zu pasio bat Zorginolatik. Ez da, guruzlako, berzelako edan goitik ez da zer juerga baten, seguramente, ez da idea ona. Baina, seguramente... Bakotxen, parkatu. Ja, bai. Zuek ikusi dozu ez? Hombre. Pasiotxuek, No, bigarren galdera zogoi. Pasiotxu bat emongo guartik. Bueno, edo aldo zuen, maitane, baki zein dan bigarren galdera, ez? Ez dozu erantzun bi. Peña igual udalak dinosen osasunara zuek ez datos amiantotik, baizik eta txuaskero faltak, Así que bueno. Beste bari, bueno, pekatu benetan, oinarteko puntazuena, nire da nauen, espero, Zorginola leku seritzu hau esala, baina antza askatasune hor borbozka dabil, eta bueno, posten hazein batien. Parkamenak, hasira honegaitik, elkarrizketan hasieran, bai. Maitane, Kuinate. Parkatute zauz, abadien txira eta zu parkatute zauz. Parkatu honeka. Humorez hartio, hobeto, hobeto barren egar baino.
Hobeto barren egar baino gero honen aurrien Hori da, ikinan. guztiz. Hori da. Da beste bari, bueno, eskerrik asko bikote, eskerrik asko gure entzulieri be Sorginolan gaur egungo egoerie eta, bueno, zuen ikuspuntu ebe helaraztiarren. Guru zunien be, ati zabaliko zuez, beste baten be barri gehiago badauz ba etorteko, eta, bueno, gure entzulieri be zabaltzeko. Beste hori, eskerrik asko neskak, da, aurrera goiez, gure laixi hartzen, 21. saioegaz. How'd you like to blow your top? Dig yourself some fine rebop. Hidey hi, heedy, oh the hidey ho man, that's me. Hidey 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 hi, hidey hidey hi, heedy heedy heedy, heedy heedy heedy, hidey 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 hi. Say I have to be in London, I have to be in Holland, I have to be in Gay Paris. Yes sirree, yes sirree. Oh the hidey ho man, that's me. Hidey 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 hi, hidey hidey hi, hey heady heady, heedy heedy heedy, hidey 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 hi. Say Jack, ain't you glad you dug my jive? Look here, Mitch, hand me over that right greasy 5. Hidey ho, heedy heedy. Oh the hidey ho man, that's me. Hidey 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 hi, hidey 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 hi, hey heady heady, heedy heedy, hidey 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 hi. Say Jack, be solid fella, be a real groovy fella, and you're gonna be just about as sharp as me. Yes sirree, yes sirree. Oh the hidey ho man, that's me. Hidey hi, hidey hi, heady hey, oh hody hody, hody hody, hidey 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 hi. Oh, mi nicolare samo munoliga matata boca conese banana hadi hadi. Oh, mignano godiano isia nga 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 nga. Oh, mignere che samo la kaya tinga lo ya. Daddy ho man, that's me. Bueno, jarraitzen du, gure laixi hartzen magazinegaz, hemen izen duz, zamo duen Sorginolako bosera maliek edo, hauren zinegonak eta kontetan. Hide the Home Man abesti entzun dugu, eta gure magazinegaz aurrera juteko, hemendeku Maitane beste behin, gure emoziometroa tartiegaz. Arratzaldeon Maitane. Arratzaldeon, Aimar. Bueltan etorrenaz, hilabete bat ostien, eta gainera karriot emoziometroa tarti, Jo, ze politxe da emoziometroa, Nik uste ondo dugu emoziometroa. Bai, politxe izan da, ganera ausnartzeko. Ausnartzeko da gure barrenak soltetako. Bai. Ausnartzeko, ausnartu etxien igual, baina. Beharra jaten ez. Hori da. Eta gaurkoen, ekarriot gai, mamitsue benetan. Ukrania, ez. Sentimentua. Ez, bai, sentimentuen inguruan ibiliko gara gaur. Gainera, maitasuna inguruan. Maitasuna inguruan. Bueno, nik... Tema apoten. Betiko moduen hasigan fiskat... Bai, Tostoi botate. Ez du izan zer da, soltetako... Baina, hasigan, da pereta, zezuk pentsatzen duzu maitasun eta pentsatzen duzu gauza konkreto baten, baina ez da hori maitasuna. Ez, ni bastante, baina me da pereza igual, baina bai. Ez mengo pereza. Bueno, betiko moduen, fiskat teoria hasiko gara, badakizuenez, Paul Heckman eta kolaboratzaileek, danen artien, oinarrizko 6 emozio batzuk. Aukeratu zabiesan edo esarri zabiesan edo eurek esan zabien zan. Honek die oinarrizko 6 emozioak, universal eta biologikoak. Horrek die, azakiteko goratzen zarien, haserrea, naska, postasuna, ustekabea, beldurra eta tristura. Eta, zer da sentimendua eta zer da emozioa? Horrek argi dekozu ez? Nire teoria... Baina niri... Uste dut beti azaldu biezu zela barri. Bai, ze emoziometra gotenan aste horretan argi dekozu, baina gero aste dekostan dietan astu tintzara. Bueno, kontu da, sentimendua zer da?
sentimentu da zentzumenei esker, jasotzen dugun edo antzematen dugun faktore esterno bat. Eta horrek gugan eragin bat deko. Eta emozioa zer dan? Da, kanporatzeko modue. Kanpora begira egiten dan zer. Barruan dakoagun hori, azalatzeko modue da. Baina gortanaz, input-output, ez? Bai, Input, bata emozioa jaso output. eta bestida bota. Bete zen da barri. Sentimendu, izango zan, jasotzie, eta emozio izango zan, botatie. Emozioak berez sei die, nire ustez askoz bere jau die, ezta? Eta igual, maitasune be, emozio bat da. Bai. Bai, ez? Honek esaten da biena, ez da gize. Bai, sentimendua izan alda, ez? Jastun dozun einen edo hori sentitzen dozun einen da zuetzak hortasun einen. Biak izan aldi ez, ez? Eta gero hori maitasun hori kanporatzen dozun einen, hori emozio bat izango zan, ez? Hori da. Bai. Sentimentuen artien esaten da, maitasun eta gorrotu da direla potentienak, ez? Bai. Ja, ia da. Bizteralenak, ez? Bai, hori da. Bai. Bueno, orben, zer da maitasune? Betiko moduen ikartu bat niretzeko lurriztegia. Eta bertan irakurri dut. Ondo rentabilizete da usure iztegia. Maitasuna, maitane izateko ahalmena. Neymar. Bueno, ya nervioso no, eta zipini nervioso. Ez, ja pasai bat ez nervioso. Vale. Bueno, emoziometra zer dan. Maitasuna zer dan. Emoziometra da. Bueno, ez. Maitasune zer dan. Maitasune da norbaiti edo zerbaiti atzikitzen gaituen joera. Haren ona bilatzera bultzatzen gaituena. Hau da, amodioa. Ui, bat emaz hartu da. Norbait hartu da. Bat hor gure denborako mutile. Bueno, kontue da hori. Maitasune hori da. Berez definizioz hori da. Baina zer da bakotantzako maitasune? Maitasune deko zain beste alor ez da. Piskat da plaserra lortzean. Plaserra gaztau piskat lotute. Gero bai topagot informazioa piskat. Eta, baitu, adibidez, hau da bastante kuriosue. Antzinako Greziako filosofuek esan sabien dauzela lau maitasun mota. Bata familia maitasune. Deitzen da biena, Storch. Bigarrena da adiskideen arteko maitasune, hau da lagun arteko maitasune. Filia deitzen dabe. Hirugarrena da maitasune romantikoa, eros, eta laugarrena Toma. Jainkotasunaren maitasuna. Vale. Hau da, fedea. Efectivamente. Nik uste gaur egun laugarren maitasun hori da pixkat. Hori itxiko alde batera eta sartuko hor maitasun sexuala bai, hori izan aipatzen. Abadien etxen gauz, así que... Kontuz. Gaur egun autoriek beste batzuk be gehitu da bez, eta hori nartien dago maitasun propioa, hori bego oso importantia da. Bai. Eta maite minezko zoraldia, bai. Volverse loco por amor, supongo dala, ezta? Bai, baina hori nik zatena maitasun sexuala ez dakit aipatzen dauen matematik edo, baina ez dakit. Maitasun sexuala? Bai, aipatzen hori. Bate, ez dakit, emoten dago zoen palagozu, ez? Ez dakit ze maitasun izan da konkretuki. Baina hori... Maitasun romantiko. Bai, pizkate romantikoak indu. Larre romantiku, ez? Da, ez da usetan izin bere ez dakit. Hori da gizartieteko errore bat, ez da beti da maitasune daulotute. Sexuala igual besta izin bere. Ez dakit zein zengo zan berbie konkretuki, baina... Bai, okin aldozu maitasun bat puntuala oso pasionala eta jazta. Bai, ez que da pasionala, ez da sexuala, ez? Osa, zuk esan dozu moduen da pasionala hue, sexuala baino, ez? Bai, ez que ez dakit zein zengo zan berbie, baina... Egon eta beste, bai. Vale. Ados. Bueno, laixiar hausnarketak. Bueno, berez, es que maitasune da oso gai komplexue, ikuspegi eta ulerkera superanitzak, trasdietan ibilinaz eta erlijio bakotzak zer esaten daben da, lokura bat. Baina naz horretan sartuko nintzen pixkat, bakotzantzako zer da maitasune, eta guztak egaten pixkat entzutie. Zuek zer esaten dozuen? Hostia, galdera bomba, zer da maitasuna? Hemen dekuz... Eta konbidatuak... Bai, guztak egaten azmarratzie. Da pixkat, maitasun entzuten dugunean, juraten gala directamente maitasune romantikoa, maitasun bikote bategaz dekuzun maitasune, eta ez da hori maitasune. Maitasune da superanitza, da filosofoek esaten zaien moduen, da familia gaztekuzun maitasune, lagun hartin dekuzun maitasune, die gauza pilue. Ba, niretzako danak borobiltzen dauzen berbio, ez dakidan responsabilidadie ez da guztiz, baina niretzako horti daulotute, ez? Azkenien, maite dozun edo zein, bai aldeixen maitasun bat familiakiko, zure bikotekiko, lagunekiko dana delakue, baina apurat hori responsabilidade afektibu edo, ez? Ez dakit. Osa, beste personei kontuen hartzi eta ez dakit, kasu apurat eitio bere behar izanak, zeintzu izan jakitxe, zaintzi, ez? Zaintza bat. Baina hori dela, pizkat,
alda egon hori satia, bai. Edo satia zuzarena bestieri responsabilizitan dabena zure aktuekiko. Osa, gure esan, komplikau naz apur bat, baina, esaten duzu, izen aldala, kariñu eukitie pertsona bateri, izetie responsabilidade bat, baina badauz jendiek beste bateri kariñu edekotzena eta esaten jakona relazio toksiko bat edo izaten dena, ez? Osa, azkenien zuzarena bestieri txartu itetutzena eta bardin jakola, horre pertsonie gure dau egon horrekin pertsonekin eta beste inokin ez egotie beste pertsona hori, ez? Bai. Osa, horren bi aukerak dauz, ez? Osa, igual responsabilidadik gure nahoen esan, zuk bestikiko, ez? Osa, bestie konturatzi, bestie ze goretan dauen, ze behar izan deko zen. Eta baina batzutan ez da izaten, nola? Atentzio moti, responsabilidadien nirekiko, ez? Zuzara ni responsabilidadie eta, ez? Batzutan ez dela izaten, nola? Bai, guztiz. Hori satia egoten dan aldetik, beste aldetik seguramente izango da al revés. Bai. Hori da beste gai bat bastante mamitxu, Larre. Eta sartunaz eta ja te gustaba asko eta ja gurotitxi. Hori da oso gogorra. Bueno, ez dakit zuek ze iritideko, zer da maitasuna zuentzat, esan deskribatuko zainuen maitasune hitze. Konbidatuak, zer da maitasuna. Aupa marroncito, venga, eske maitane, jo. A ver, tipo oso generalera erunde, nik eskribatuko naben maitasune lotura bat moduen. Lotura bat edo aukeratu zune, edo konstientie edo inkonstientie, edo izen leikena positibo edo negatibo, ez? Ze batzutan maitasun horrek ez dutzu ekartzen ez erronik. Baina zio zu ebitau, oza, loturi hor dau. Eta lotura hori izen leike esauzen moduen toksikue, edo izen leike super sanue, eta izen leike kate bat, ez duzuna gure soltau eta lotu dutzun eta esauzena ondo, edo izen leike, ez da lazo bat, zozer zatiarren kontran. Bueno, ez da git, Nikolan definituko neuke. Gustakete asko. Porra maia. Pasa palabra. Eta maitan, eta zuk zelan? Bai, pixkat, atzo lagun batek gaso nintzen berbetan, eta pixkat, guk topa gainun definizio edo pixkat, lotura bat edo lo que sea da, pixkat, maitasuna dela konexio bat eukitie, guztera gotie pertsona horregaz, ondo senditzie, konpartitzeko goguek eukitie, ez? Egoteko gogue, bai, konfiantza bat eskaintzen dutzun pertsona hori beda, maitatzen duzunez, eta gauzak kontatzi erreziten jatzune, da pixkat hori dana, ez? Maitatu aldozuz pertsona diferente asko, eta da maitasune, baina, klaro, bakotza igual maite duzu forma diferente baten, ez? Ama bat, ez duzu maite lagun bat maitatzen duzun moduen, ez? Dien maitasun diferentiek, baina berez badien maitasune bisek. Baina hori ez da igual pizkat, eskeni pizkat berizte dotaz kariño eta maitasune. Baina zer da kariño eta zer da maitasune? Kariño da pizkat zuk esan dozune eta maitasune nik uste dela bastante fuerti hau, ez? Baina zu zabiz lietan eta zabiz esaten maitasune dela bikote baten gandekosun maitasune? Ez. Edo alda izen, ama batek seme alaba bategaitik ukin aldabena, edo nik lagun bategaitik ukin aldotena, edo dan alakue, baina pizkat, maitasune pizkat obsesibo hau da, ez? Bai? Nik uste bai, kariñue alda izen pizkat zuk esan dozune, eta kariñu, eta maitasune pizkat inkondizional hauen moduen iruditzeate. Ba, behitu, niretzat ez? Irrazional hau iruditzeate, zera, bai. Ez dakit, niretzat maitasune da, ez dakit, nik aldot maite nire ama eta aldot maite nire ikastolako ume bat. Bai, klaro. Ez? Bai. Eta da maitasune bisetan. Bai. Ez da kariñue. Eta orduen kariñu ezelan definiduko zinuen. Kariñu, da maitasunagaz lotzen dan sozer, eta edo igual ez dut maite pertsona bat, no bai, kariño dekoten pertsona danak maite dotaz, ez, supongo. Bale, zuk hartzen dozuz, oza, bisek bateratu iten dozuz. Bai. Bale, nik separau iten duaz. Eta adibidez, nori ez. Izena, nik, por ejemplo, nire familizeri maitasune dekotxet. Bai. Kariñue bai, por supuesto, baina beste pertsona batzuri dekotxet kariñue, eta ez nau maiten mindute urekin. Osa, ez da lan esan. Karo, hori da, dekotxezu kariño bat, baina ez fausuz ikusten bosturtetan, sin más. Bueno, edo egunero ikusite bai, dekotxezu kariño bat, baina ez da inkondizionala, ez da itxue. Hori da. Osa, zure familiakiko dekozu maitasun eta da itxue, zetik... edo zer pasau eskero, bizi zen mongo zinun horregaitik pertsone gaitik. Eta hori da super inkondizionala, baina maitasune da pertsona batek
badekozu relazio on bat, aldozuen berba edo ez dakit zer, baina ez tekozu hori ez tekozu hori maitasun itxue edo zerrengo zinule beragaitik. Ba, nik uste dut dala, parkatu, ez dakit. Bai. Nik uste dut dala probat arriskutsue, deskribatzi zuk deskribatu oso moduen maitesune. Zauzu dala probat itxua, dala probat ingo zendule edo, zer ez dakiz zer. Bai, iruditzat eta probat arriskutsue. Zer orden zabiz jalotzen maitesune derrigorrez, zozegaz, apur bat sakrifikau bierdina gauzak, eta preste goin bezarena forma baten edo beste zozer galtzeko. Ota, neuke, iruditzat eta probat, ez da la idea ona. Zozer, maitesuna alda izen zozer simpli, zozer, ni nau apurat maitanegaz horretan, zozer, kariñoaz lotute dauena, eta erreza dana, eta igual ez hauzena egunero pendiente persona horretaz inkluso, baina beragaz hauzenien edo, ez dakit, hartzu zurin kafe bat nozi peñen, zatozu, tio, persona hau, maiteot, ez dakit. Eta gero aparte bai, egize da, igual, badauzla persona batzuk, ez dakit, holan esporadiko hauek ez zure, que majo, edo, kariño pizka tal, baina sin más. Nik usteot, ni nau maitanegaz, aldi berin zuagaz bebai, pizkat, maitesune dala kariñoaz derrigorrez lotu dauena, eta aldala izen zozer simple, eta zozer erreza, eta zozer super... ez teko na komplikaziorik, eta ez teko zuna zertan sentitu bier monbizule dana, persona horregaitik, ez? Bai, baina, por ejemplo, gurot esan, pertsona bat egaitik badeko zu maitasun, zu pertsona bat maite bozu asko, eta beste pertsona hori edo txarto egiten bautzu ez dakiz baina zu maite mindute basazu, bueno, ez dakit. Alda izen zure familiako bat emat, imaginau zu deko zu familia bat, imaginau ama bat, ez da nire kasu, baina, bueno, imaginetot egon aldalolako kasuren bat, zure familia da, ama aile eta dienak, eta errepente basura ama da pertsona txar bat. Zu maitasune dekotzezu, baina berak txartu egiten dotzu, baina lan dabe, zure ama dalako, zuzauz, itxutasun hori badeko zuzetik, zure odoleku da ama eta hau da besti, ez? Bai, nik horren inguruen gainera hasier, punturazio moduen, indala gitzi podcast bat egon nintzen entzuten. Bitu. Zala, ez, elkarrizketa dinotxien persona bateri, bueno, bera, familizie, bueno, tradizionalki, erligio arletik eta neiko itxize esana, eta berak, persona nahiko libri hau esan, ez? Beste ikitude batzuk, beste gauza batzuk eukozan. Eta personare komenta da zamen, berak beti pentsau izin dauela, bere familie maitea bela, ez? Eta familie bera maitea bela, baina ezin errespetetan, hau da, familiek ezagun errespetetan bera zelako esan, eta ez dotzin izten bera iziten dan modukue. Da berak aipatzea ben, berak lehen pentsetan da bela, familie gaitik sentitzen bela maitasune, baina hori ez dala benetan, ez? Segaitik, maitasune dalako persona batek o nukleo batek zuri zozerrona aporteti, ez? Ez dakit, zu gaitik benetan arduratzie, eta gure izetie zu benetan aske izetie. Ez dakit, hori... Baina hori da, gurotesan hori da maitasune, generalki, globalki. Baina zuk sentitzen dozune... Baina igual ez da maitesun, eta igual da obsesio bat, edo ideal bat, edo... Horregaitik. Oitura bat, incluso. Baina obsesio horrek ez dut zueruten maitasun batera, gurotesan. Zu ez, baina, bueno, es que igual ikusten dugu maitasun, lehen esan dugu moduen maitasun, nik, por ejemplo, berizten dudaz maitasun eta kariñoa, niretzako kariñoa da sentimentu oso fuertie. Nik aldoteukin, den hori kriston kariñoa, dana kriston kariñoa eta maitasune da pizkat, bori, esan dutena lehen, inkondizional haue, itxu haue, ez dakit. Pizkat, igual pizkat batzutan erutot zentzu negatibora, maitasune. Izen alda. Esperientzia txarrak ekin dozu zesier. Igual baten bat, igual baten bat. Bai, izen alda. Baina nitzak hori, maitasune da, ez dakit, zuk gure izetie beste persone, beste nukleo, beste taldie aski hau izetie eta posa hau izetie, eta bestiek zuganakiko bardine gure izetie, ez? Eta hori sentitzie. Ja, baina gure izetie bestiek, gure izetie, zuk hori sentitzie eta beste ez dakit. Hori aportetie, ez dakit. Bai, nire uste super interesantie. Komenta dozun ezuk Aimar, ez? Ezken tipo erakutzi dozkue, familia, simplemente odol bardin eukiti harren edo bere semi edo bere laga izeti harren amana, aitana, edo amamana, edo aititena, direktamente maitatu bier dugu zela, ez? Bai, edo zein, imposatutako edo zein talde ez, benetan, maite bide guzela, baina
igual haurek eskaitu emaite, ez? Ez da Hori gure da. iztegu metan garena Hori da. onartzi eta... Nire amak ez dozte hori izten izaten nik uroten pertsona hori. Eta nik maitatu biot nire amak maite dozte niri. ez, igual hori da asierrek esatea benez, hori punto hori enfermizo ez, baina punto... Ez dakit. Maitasune izen alda, ez dakit, igual bai, obsesio hor limite... Inok ez dau sobrevalorau pertsona bat gehiago pizkat esan dozun helen fedien asuntuekin, ez? Hori da, adibideat superklaru, ez? Inok ez dau sobrevalorau adibidez Elisie por el amor al dios. Jende askok, ez? Sobrevalorau pillo bat. Hori da, dekot fede bat, hau da fedie, eta horren gainetik... Eta arek ze jaso dau bueltan, gurotez? Berez fedea. Eta orduen? Eukiti esperantza bat, ez? Hori izango zen. Claro, ja, eske hori da pizka nik esatetena. Bueno, sin más, bai. Bueno, igual gabizen kistetan pizka. Ez nik uste dut ileginoen arlo horretan hori beste baten ekarri aldugu, bai. Dauela bilur puntu bat, bai, bilur resistentzial batena. Bai, claro. Ez dakit, baina nik uste maitasune oinartzen dala respetuen eta beste personi errespetetan zelako edan, eta laguntzen hasten. Batak beste. Bai. Ikola nik uste. Esko hori da, bai, niretzako be hori, maitasun ideala hori da, baina, karo. Karo, gero, realidadien hori askotan ez dugu topetan, eta gauza tosiko asko. Hori da. Bai, ez da, eta San Valentin moduko data bat, zelako toksiko edan. Bai, oso. Ekuti eskube, San Valentinen ospatu bihar dagoeleko gule bikoti, eta espadokot bikoti eser. Nire bikotia izen bida, mutila izen bida olakuen, eski olakue, eta gainera izen bidea neseka mutu bile, ez? Zemat gauza inposatu dezko esan. Eta gainera ikusten daguz gero pelikuletan, irakurtzen daguz liburuek eta horren inguren doiez be bai, ez? Erakuti dezkue modelo bat, eta entzen da momentu bat nun, naiz eta jakinde, hori ez dela reala, sinisten dozun, eta espaiatzu pasetan liburuan irakurri dozune, ero pelikulan ikusi dozune, esa senditzen ondo, ez? Bai, guztiz, eta naiz eta beste horreku ez errespeta, mugitzen gara apur bat sistema horretan, eta bai, guztiz. Aibiz hori, familia izan, ez dakit, gure oso izen, ez dakit, gure oso izen modu bateko eta zu familizik espaizio errespetetan, hori jazta amodizu, baina askotan bai sentitzen dugu, ez? Hori amodizu izen bida, ez? Sistemi holan dagoera ekite eta hori da gu sentiu biogune. Hori da. Bueno, igual haitxiko hemen gaia, ez? Joder, potentia da, berba asko egiteko moten dago. Bizkate sakone hartu dugu, Bai. Nik be bai, baina, bueno, ez baina interesgarri izin da be bai, ez? Ez dakit, emozioen inguruen berbait edanon hartien eta hausnartzi, joder, oso proiektu da. Ez dakit beste apunterik deko zuen, komentetako zeo zer. Bueno, nik bai. Bota. Nea zozo berbatize. Bai. Aipatu zunera San Valentinekin eta apur bat frustrazio horregaz, ez bazteko zunien bikoti eta ez dakiz zer. Tal, nik izango nuke dala bai horratzien ikusi bidala zer dauen eta dala interes ekonomiko oso jarto bat. Rollo, bier dugu genti, goti organizaute bikoti eta gero bikote horrek bihurtzi familia, ez? Jarraitu alizeteko familia horren inguruen antolatzen den sistema eta merkaudana barriro produzitzen. Eta horrekin bekontuz, ez daitela bihurtu maitezune hori, ez? Dinot. Edo, bueno, ez daigun itxi. Eta familia eredu inposatu hori bai, ez? Beti bikotiek, beti heterosexuala, beti umiegaz, eta hori ez dela familia, ez? Familia horren atzien benetan ez dela eskutetan maitezun zentzazin hori, ez? Porrata zirri bilindan agaz komentan. Eta materialismo, bai, ez? San Valentinekin materialismo oso lotute. Bai, eta gero, da pixkat, kanpuen gure dugu erakutsi itxura, eta gero etxe barruen da diferenti, ez? Da pixkat, horregaz jokatzen dala, ez? Bai. Eta apurat sentitzekin txarto, zuri espadolako, eta zuk espauzu maiki iguel zura ama, hori imagina sentitze hori, ez dakit, ez? Ze txarto sentitu ibersaren zue bai horrekin. Da frustrazio bat, jente danak maite dago ama, eta nik zelan ez dindot maite, ez? Claro. Baina da, eso zer... Igual mundu guztizek ez dago maite bere ama. Hori da. Igual da, ez dagoelako benetako maiteazu bat, ez bestien partetik eta ez zure partetik. Baina publikoetan alor horretan erakutsi dozkue hori dala. Bai. Bueno, ez dakit ez, sonarte liako, gure emoziometroa maitane, benetan... Berez beste egun baten jarraitu aldugu igual. Bai, alko zanein programa bat osorik eta, bueno, igual bestientzako igual ez da izango bape interesantia, baina zani oso gustora gonaz honetaz. Berba egiten, hasieran pizkaten nagizen modozte, bueno, bastante, baina, bueno, azkenien soltau bostien, bai. Unosketa proiek arri eguz, beste barik, eskerrik asko maitane gai hau plazatziarren, emoziometroa tartien. Eta, bueno, beste barik, gure laizi hartzen 21. saioagaz, aurrera jungo gara, musika apur bat entzungu, eta laster gatoz.
itzeleko hausnarketik ekarri dugu, Maitanen emoziometroa eskutik, beste behin, Maitasunen inguruen ibili gara hausnartzen, baina apurka gure laixi hartzen bigarren denboraldiko 21. Saio hau badoi aurrerantza, eta bain, bakargo gure lehiaketa izarra dana, ez? Gure entzulieri gehien guztien jakien tartie, hartu emon asko gotunan tartie, eta parte hartze asko gotunan tartie, eta hauze da, Laixinger, ez da? Laixinger tartie. 1, 2, 3. Brutal. Ainolari, trainolari, Juancho Trebol. Badakizue dabil batetik amarrera inglesez kontetan, vale? Barri dipiriko txugu, venga, entzun daizue. Hau invitabuentzako. Juanchu, frioleri, fosfa, sisoleri, samene, ainolari, trainolari, Juanchu Trebol. Kristina Mardalasen eskutik, abesti hau beretan eskertzen dut txegu, ja bihurtu da gure laixi hartzen, da laixi erratiko ikono bat, himno bat, ez? Gure Laixinger lehiaketako himno bat bihurtu dugu. Da beste barik, zontzako imila entzako ez dakit Laixinger lehiaketi ezagutzen duzuen, bertara ekartzen dugu, abeslari ezagun, ez ezagun bat, niko ezagun edana, baina ez dakigun ordan, abesten ekartzen dugu gure Laixi errationetara, eta gero gure entzuli, parte hartzen dabe, sartzeko sosketan, ez? Ekartzen dugu zein bate opari. Oinguen ez dakit, zelan doien gure lehiaketie, sosketie... Zaitxo, hola. Aipatzen ibilinaz, gure inbitaueri, Laixinger lehiaketi zelan doien, kartzen dugu abeslari izkutu bat, eta sosketatzen duguzula hainbat gauza, ez? Bai. Gaur egun ez dakit zelan dauen sosketi. Rigorako otzara bat sosketaten gabiz. Hori da. Aste bakoitzien urtetan da irabazle bat, irabazle horrek deko papeleta bikoitza, ila maieran egiten dan sosketa erraldoirako. Hori da. Sosketa erraldoian urtetan da, kaso honetan, irabete honetan, errigorako otzara bat. Errigorako otzara... Potente bat. Ekarri zindugu, bizio geskendiako zagardo gutiaz beteriko kutsak, ia painde geixek, kataskako bonuek... Eta sentimo bat bez, itxibarik, zelako sarizek aldozu esan erun, gratis, Laixiar gratis gainik, Hau zuontzako, inbitauentzako eta entzule despistabentzako, bai? Funtzionamendu hau da. Beste barik, hasiko gara gure Laixinger lehiaketiagaz, eta lehenko eta bain, goratuko dugu, harinako azteko abeslari izkutu ezein txan, ez? Venga, venga. Adiskide bat bazen Orotan bihotz bera Poesiaren egoek Sentimentuzko bertsoek Antzaldatzen zutena Plazetako kantari Bakardadez josia Itzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinatzez ikasia, Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Non hago zein larretan, uren peleko hartzaina, mendie galetan gora, oroitzapen den gerora, iesetan joan nintzana. Maitasun guztiz biari osku gure abeslari izkutuek abesti hau. Entzulio, ze polite, ze ondo abestute, ze sakon, Bai. Gitarretxoaz da. Jarriaz da, oso benetan eskertzeko da. Hau izin zan, harinako azteko Laixinger lehiaketako abeslari eskutue. Berez lau aukera. Lau aukera monginu zen, bai. Eta jake gaur deko guzen hemen invitau batzuk eta ez da gizien ordan. Eta dudan egon die, norri izango da? Botako guz aukerak eta gerraz matzen duzuen, ez? Ez dakit hau dizue jaso guzen bai? Bai, badauz, bai. Baina lehenengo haurek ez datie. Hori da. Venga. Aukera, Mikel Merino, futbol jokalaria.
errealien dabilena. B aukera Mikel Erentxu, kantautorie. C aukera Mikel Moreno, kauta taldeko abeslaria. Eta D aukera Mikel Sopelana izorretako gazte. Bai, gaztie. Izorretako gaztie. Gazte gara gazte. Super gazte. Arabotza, gitarri oso onda, arabesten goxo-goxo. Pentsau pixkat. A ver... Norra da. Erdiela aukera, aurreko gaita bost. A ver, Zertako kalaria izango da, pues... Bueno, a ver, Maitane, baina Zan da, Ja, eske pista gainetik. Izena bigarna dira, Bigarna Mikel Erentxu, eta dala kantautorie, Mikel Erentxu mitiko, eta ze aukera Mikel Moreno kautako abeslaria. Nik uste hori, Mikel Moreno. Mikel Moreno. Kautakue. Moreno! Kautak zea bestidekoz. Bentzatan dugu eta hautza, Bueno, pertsonala berdine. Ez que ez dut asko entzuten. Nik bez. Esati arren, baina bueno, a tope. Badakizuen hori guztiak asko? Gure entzuleri eta gure entzuliek. entzuliepe behar dozku ez erantzunek, audizio bitartez ganea eskertzeko da, zuen berotasune igertie gure irrati honetan. Mikel Merino dabil, futbol kontuekin, ta Sopelana barriz, gazte kantuekin. Duda daukat Moreno ta Erentxunekin, baina geratuko naz lehenengoarekin. Eupa! Baina geratuko naz Mikel Morenoekin. Mikel Morenokin, justo! Ba, esa bitxarto. Beitu, osea, garelako justu, osea, bueno... Barkatu. Osea, es que nik emongo noetzinean directamente de bari papeleta bikoitza, osea, eskugurote zare. Es que... polite, eselako dikazinu, Bai. Ganera, asterik, barikuro, horre goten da... Eta gero, eta audio... Kristina, bai. Audio obi hauek apoiatzen. Hori da, entzuten, gu beti eskatzen dugu, ba, bueno, guztien jako ez, gure entzulien abotzape, irratizien egotie, berotasune eskentzin dozkulako, eta azkenien be joku emotetzelako Laixinger lehiaketiri, eta justo beti agor, eskerrik asko, justo, besarkara bero bat. Ikono bat. Ikono, aidolua. Kristina, bai. Bizek. Bueno, eta bigarren audizuekin, ez? Osondo. Aupa Laixiar, ia Mikel danen artin, Mikel Moreno esangot, kautako abeslarixa. Artin, abeslarixa. Hau berritxo aldeko bai, antza badeko, bai, berritxo inguruko, Izarri eskorra. Artin, ez da gipa. Bai. Itxile bako. Urrin ibili ez, ez da? Ez dibili oso... Bueno, ez dakigu. Bueno, beste barik barrio errepikatuko eskerrik asko. Beti eskatzen dugu audizio bitartez gero, txapi emongo dugu, audizio bitartez erantzune botateko. Ez dakit, erantzune botako. Venga. Kaixo, Durangaldeko Laixiar irrati librearen entzule guztioi, Mikel Moreno naiz, kautako abeslarioia, eta nire bakarkako ibilbidea hasi berri duen musikari eta abeslaria. Eta, bueno, aste honetan, ez dakit, zeintzuk asmatu dezuten, edo ez, baina, bueno, ni nintzen Xavier Leteren Salvadorren eriotzean kantua abestu duena, espero dut gustatu izana, eta, bueno, hemendik, besarka da handi bat entzule guztioi, haupazuek, eta ikusiko gara. Agur, besarka da handi bat. Eskerrik asko, eta placer bat. Olako dedikatorizak benetan... Bai, oso polizio. Ganea audizio ebe xamurtasunaz batazko, gustorain jauela eta... Gipuzkoako azento horrekin. Bai, arra. Nungo da, Donostikua inbeste... Letxugia. Nungo da, Mikel... Nungo da, Mikel Moreno, bakizue nungo da? Ojalá jakit. Ez dakit nungo da. Bueno, ba, eskerrik asko. Gautik aurrera, isortar zara, Mikel. Nacionalidad edo miraziozu, gure Laixi errati honetan parte hartziarren, benetan, eskerrik asko, gure Laixinger lehiaketan parte hartziarren. Bai. Bueno, eta, bai, parkatu. Bai, ez. Bai, bota. Ez bueno, sorteo biko dala, baina, bueno... Bai. Eta ingo zuezuek. Venga, vale. Papeleta. Bai, ja. Graba miogu, txoin. Hori, ja, jakin jogu entzun dugu abeslari iskutuen abestize, entzun dugu abeslari iskutu ezein zan. Eta oin, papeleta bikoitza. Gure papeleta bikoitzan, izan, irabazteko herrigorak eskainiriko otzara eder bat, papeleta doble irungo da, tamborrak. Bai, barrio, venga, tamborrak. Redobli, Izarrak. Izarrak. Dana justue. Jo, barriro ditu bikotxeko izarre. Eske berritxure ditu eta se Izarran telefono bakuala. Bai, eukimiko ginen, ez? Bai, hemen egongo da. Hortiko ongo da. Bai, eske... Karo, ezi. Hone gauzak ezin jogu saldes aurti prestauz, guztiz, aleatorio da sosketia, así que bueno. Nik ya lo dudo, ukiti, baina... Ez hemen dago. Baiko? Venga, ba. Ja.
Laixiarretiko telefonoa. Kapelea. Honek ezin da deitu. Hortik ezin da ditu, Hortik ezin da ditu, bale. Ia ba. A ver. Ia ba. A ver. Ia ba, esango dugu, 6, 9, 5. Txantxa zen. Txantxa, izarra entzuten masabiz. Lasai. Bueno. A ver, zaten dozkun izarra. Horreko enbe ditu. Egun ematen gure txartu ipini zen bakiz, no gartzen da. Horre... Karabantxeleko, amama bate. Sí, hola. Sí, hola, buenas. Kendu jo zu fundia, Aimar? Zein? Zure mobiliari. Ja, fundieko, hola. Ez hau hola. endie, Oso se pasabete mobilen, Bezatzut. Kendu fundia eta ipin nizu, benetan. Jo, fundi ez da gizlan kendu, ez hau telefono esan niriela. Bueno, esan, eta oin da. Oin kendu kotxezu, behitu zelako mobil poitia. Ze marka da? Ez esan. Hau, Laixiar. Laixiar mobil. Ja. Laixiar mobile phone. Venga, deitu. Jod. A ver, hartzen boskun izarrak. Aupa izarra? Aupa? Nor usteozu garela? Nortzu gara? Hori da! Aupa izarra! Zela sabiz? Bueno, jakin deizun, errigorako, otzararako papeleta doblietoko jatzule. Bai, ez da. Ondinoz jatzu tokau, baina papeleta bikoitza ukingo dozu, ja maieran errigorako otzara eruteko. Otzara paregabea. Zoragarri. Gustora jango zuru otzarako produktuek itzela dieta, Anera kilometro 0 kuek, así que... Bueno, ia... Ondino ez dakigu irabaziko zuen, bolitu bako zuen, sebeti ditzen dutxugu zuri, baina... Ta nun sabiz oin izarra? Nun sabiz? Baserri zen? Birrian. Bierrien, no, ez dakini ba. Ez, bierrien. Gintonik askuan da, baserrian, Izarra ikuste. Gaur formal toketan da, bueno, ondo. Batzutan be formal toketan da, ez da? Bueno, Izarra, eskerrik asko parte hartziarren beti gurekin. Zura audizuek oso ongi etorri izeten dira. Ederto, nahi dozunien. Vale, ba. Eskerrik asko. Eskerrik asko Izarra, agur. Bueno, ya está hartu esku. Izarra jota flipaute, Bai, baserri zen egon dela. Baserri zen. Ingerra gatzen, txorizu gaten bilerko parrandarako, Aupa Izarra. Bueno, bau izin da ez, gure asteko irabazlie, boleto dobli irungo dau, hileko sosketa erraldo ireko, errigorako txara produktu eruna lizeteko. Baina, hileko soskete ondino ez da heldu, eta astion be, asteko sosketi dakargo. Bai. Hortako, bueno, beste persona eskutu bat ekarri dugu abesten. Persona eskutu eta gero esango gu zelan parte hartu eta guzti hori, bale? Beka. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculptor, but then again, no, or a man who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down your words. How wonderful life is when you are in the world.
Bueno, hau izin da gure aste honetako abeslari izkutue. Bai. Ez dakik guzei izkutzatan ibidan abeste, baina bueno, Baina oso fuerte ondo, da, zelako botza. ahotsa potente deko, Guau, bai. Potente deko. Bai. Bai. Bueno, Aukera batzuk pentsa guztu, bai? Bai. Lehenengo aukerak eta gero zelan parte hartu edo alrebez? Bueno, lehenengo zelan Venga, parte hartu. Bueno, dakizu moduen, lehen esan dugu, txapi sartzen dugu astero, barikuro. Bueno, Mesedez bidali audizio. Mesedez audizio bidali, gure gu irratizien bezuen berotasune da zuen agotza behigertie, guri benetako ilusioa handiz egiten duzku, eta bueno, zuentzako bestakit gauza divertigarri bada. Horretarako, bueno, abeslari izkutu ezeinan jakiten bozue, idatzi WhatsAppez, alba da audizioz bidali erantzune, 65403 zenbakire, eta bestela irati zer egin alda Bestela gure sare sozialetan, Facebooken, Twitterren edo Instagramen, gure WordPress horrian, laixiarratia.wordpress.com, edo bestela YouTubeen bebai itzialdi iruzkinek. Hori, hainbat aukera deko zuez. Hori da, eta hau izan da gura abeslari izkutue, pista batzu egon nik usta maitan, Baina, pentsa guz, eta erabaki dugu, pista direkte bat emotia. Bat zuzena, Gure potentia. laizingerra, aste honetako laizingerra da, gora etorri, taldeko. Ene bada. Pertsona bat. Pista ona, baina. Taldekide bat. Vale. Osa, hemen benetan akotau dugu asko norri zinaldan, ez? Bai. Goratorri taldeko. Directamente. Goratorri. Bai, hemen Durangaldeko Entzule. talde garrantzitsu bat. Bai, ya esan dago, así que ya está. Hori da. Aurrera. Entzule asko basauzie, ez duzuna goratorri taldi ezagutzen, ipini zuen Googleko buskadoritan odana dalakuetan, mogien ipini, goratorri. Horri ikusiko zuen nortzu dizan partaidiak, eta bueno, basmatu izue, albada audizio zehantzu Hori da. 654 aspiratzi laure, da bestela sare sozialetatik. Epa, oso harin esan duzu, barrio esan bizu. 654 aspiratzi lau. Esto es tengo temporarik apuntetako, a ver, barriro. 6, 5, lau, 0, 3, aspiratzi lau. Ederto. Hola, bai. Hola, bai. Bueno, botako guzla aukerak. Venga, esan. Eta bosgarren bateri, txalo bero bat emongotzeko. Parkatu. Eta bosgarren, vale. Itxegu bat kanpuen. Konfiantzi dau eta bueno. bai, jakin. Bai. Hasiko gara. Aukera da Katalin. Katalin. Goratorri. Bai. Ez dugu izango da bizenak. Katalin Goratorri. B aukera da Magali. Magali Goratorri. Bai. C aukera da Mirari. Goratorri. Eta D aukera da Julene. Goratorri. Eta D aukera baina kanpoen geratu dana Aitziber. Parkatu eskerrik asko. Parkatu Aitziber. Ordura Aitziber ya está directamente. La aukera deko. Eta Jon ez da aukera bat? Antxon ja ez da Goratorriko taldekide. Ja, ez da itxia Goratorri. Baina, Antxon eribe. Parkatu Antxon. Zalo bero bat. Bai. Eindako lan guztia gaitik. Beste barik, bakigu konkretuki... Zorretako marka iztiarren bai. Ahí está. Bai. Claro, etz. Hori da. Tal cual. Da, bueno, bakigu Goratorri taldeko kide bat dala, lau aukerak hor bota dagoz, beste barik, bueno, zuen erantzunen zain geratzen gara, eta espero dugu urrengo hastien zuen berotasunen menigertie. Parte hartu izue, rigorak eskainiriko otzara eder baterun aldozue. Beste barik eskerrik asko Maitane irati, tekniko eta Sorginolako bosera maile gonbidatu hori. Zuri Aimar. Hori da, eta hau izan da dana, urrengo hastien etorriko ara gehiagoaz. Hori da. Eskerrik asko horregotiarren. Agur. Agur.
Taberna itxi die, eta zure gorputzek kebapa eskatzen duzu. Aguen deko sonadurra tragau, taskatuz, con mucha salsa mesedes. Pónmelo ahí. Aspira sexue, que va a